Ba, 8 segundu eta bagoaz. Vale. Ja bai. Ongi, kaixo Euskal Herria, kaixo munduko euskaldunak, galaxiako euskaldunak. Mundua mundu denetik ez da ospatu halako jaialdirik ez. Eta Anton Abadiak egin zuen bezala, guk ere egin nahi izan dugu loraldi bat, baina kasu honetan loraldi bat, rolaldia alegia. Eta ez da gutxiagorako, izan ere gertatu da susperraldi bat, berpizkunde bat. Iaz, Atopiak jaso zuen Durango azokako diru laguntza edo babes handiena, eta hemen dugu bere egileetako bat, zuzendaria ez bada. Ongi, baina gero ere badira beste roldiogo batzuk eta aipua merezi dute. Horiek aintzinako eskola dira eta argitzeke dagoen beste bat, Adur izenekoa. Oso ongi, eta nola bindu ginen, duela, garai bertsuan, duela 2 urte hola, hasi nintzen nafartar bat txistetan bezala, nafartar bat, 3 bizkaitar, irungo tipo bat, hasi ginen, aizu eta zu euskaldunaz, eta sortuko aldugu taldea, ez? Eta inguratzen joan zitzaizkigun batzuk, eta horrezkeroztik, ikasi dugu, nik behintzat ikasi dut rola internet bidez jokatzen. Ederki, hori hala izanik, zer hobe, esan bezala, mende ez, milurteko hasteko ez bada halako jaialdi bat. Eta Kali Jugaren amaiera honetan mundu hau bitzeko ez da, ezer hobeagorik, hau baino. Orduan, guazen game erautxiaren eskutik gure partida hau jokatzera, bale? Eta egin behar dugun lehenengo gauza da, jokalariak agurtu. Hasiko naiz ezkerretik. Eneko, Irundik, zer moduz gizona? Oso, no, hementxe primeran, kriston goguakin, rolaldi honetan ongi pasatzeko, eta, bueno, oso postik hemen egoteat. Eskerrik asko, joni hau guztia antolatzeagatik, partida hau eta emisio hau antolatzeagatik, eta Irunmillako ere bai, eta gamer ontxai, dena. Bale, eta hementxe baditugu beste bi. Xabier bat, bi Xabier ditugu, baina nondik datorkigu jokalari, rol jokalari hasi berri hau? Nengo notu zen neola Telegram taldea sartu nintzen. Errorea. Twitterretik ikusi nolako norbete jarri zulta, eta ni, probatzen. Zantzeten, gero zera dingo deo, Ronaldi jokua, nahizu sartu dut, non, bale? Bertuko nahiz, eta gerentatu nintzen streamaten batzuna. Ongi. Hasi eta sartu, barruraino, sukalderaino. Ongi. Eta hemen... berdak, klikatzen dituzun linkekin internetekin. Maitu dezakezu oso zulo sakonetan sartzen, adibidez? Baina uste, zu jarri zenula, esteka. Posible da. Bale. Eta azkenik, gure Xabier Landabidea doktore jauna. Gutezkotarako. Berak esan dezala zerbait edo isil dadila partida hasi arte. Ni nahi dudana partida hastea. Esango dudan bakarra da gore hutsa dela, Ronaldiko lehenengo Ronaldi honetako lehenengo partida honetan egoteaz, eta plazer handi bat, Twitch 3000 eta gamer hauntziarekin zorakeri honetan parte hartzea. Beraz, az dadila jokoa. Bale, hasi aurretik. Litekena da ikusletakoren batek galdetzea, ze arraio da rol jokoa, motzean esango dut. Imaginatu telesail bateko kapitulua dela, eta ikusi ez jokatu egingo duzue. Bakoitzak, gasoenetan guk, baina bakoitzak pertsonaia baten ardura hartuko du. Eta jokatu dugu kapitulu bat, hori da dena. Zergatik da jokoa? Arau batzuk daudelako, eta badira momentu, klimaks, momentu horiek, dena betirako pikutara joan daitekeen momentu abagune horiek, non erabakitzen dira dado batzuen bitartez. Eta hori da dena, orduan az gaitezen. Bale, kokatuko dugu partida, 1900 eta 59. urtean gaude. Frantziak 4. Errepublika estrenatu berria, 2. Mundu Gerra amaituta, garapen, edapen beliko gutxi du, baina
saiatu da atxiki zaio kolonia mailan lortu zuen loriazko garai bati. Eta bai Afrika erdia berea izanagatik ez du esan nahi munduan barrena beste gauza batzuk ez zituenik. Eta espainolen gonbitagatik sartu ziren ekialde urruneko Asia txiki batean, Indotxinan, bateratu zituzten hango herriak, baina hango janak oso trinkoak dira, oso ilunak, oso umelak, 17 gradutara dagoen meridianotik bera, monzoiek jotzen dute, astintzen dute, zigortzen dituzte ongi, eskualde horiek. Garai hauek esan bezala, politak izan ziren akaso, militarki ez ziren oso trebeak edo, baina bazituzten bi militar mailan, bi gorputz, bi erregimentu oso ezagunak bat, atzerritarrez egina, atzerriko legioa deitzen zen dena, eta bestean, erregimentu edo ejertzitu koloniala deitzen zena, ez? Gaur egun oso famatua da atzerriko legioa. Norbaitek bere nortasuna aldatu edo atzean utzi nahi baldin badu hor ematen du izena. Eta ematen dizute, gero, frantziar izateko gonbidapena. Ongi garai horietako artista batzuk eta gure burua kokatzeko, hortxe ditugu Rita Hayworth bat, eta Ingrid Bergman beste bat, eta noski Frantziak izan duen artistarik politena, musika entzuten baduzue, Edith Piaf dugu hor, abesten. Entzuten den, pixka bat. Bale. Oso ongi. Bere... ondatuen da kamara, berriz. Berdin da, zura hotxan zuten dugu. Bale, jarraitzen dut. Etorriko da, Jon eta etorri. Bere hautsek... Eta etorri. Ona. Bale, bere zera hautsek bete zituen irrati guztiak eta disko beltz borobil horiek guztiek ere eduki zituzten. Beren artean, bale, garai hori da, esan bezala, militarki oso aurreratuak ez, eta Bigarren Mundu Gerratik estatu batuarrek sobran zituzten materialak berreskuratuz, mantendu zituzten beren koloniak. Arkeologian oso famatu egin ziren, izan ere Tasiliko margo horiek aurkitu zituzten Sahelen, eta baita ere Angkor bat, hor irudietan ikus dezakezuen hondakin, hondakin edo kultura, arraz, galdu eta zaharra. Bale? Seigon. Bale? Kokatuko ditugu pertsonaiak kafe batean, izan ere, Frantziak esan bezala 100 urte eman zituen Indotxinan, ekialde urruneko perla hartan, eta oraindik ere gaur egun bisitarientzako oso erakargarriak dira frantziar estiloan eraikitako eraikinak, bale? Eta hortxe zaudete, eta pertsonaiak aurkeztuko ditugu momentu honetan. Terraza batean eserita, bale? Beroa, sargoria, garrantzitsua da, importantea, esan nahi dut. Ohitu zareten arren, ohi baino pisutsuago da. Zergatik eta kamisetak guztiz blai eginda dituzue. Ohitu zarete eta horiek entzen baldin baituzue ziurrenik okerrago dena. Gauza da, hor zaudetela, zuen artean, zuen pentsamenduetan sartuta. Eta arraroa bitxia da, izan ere, 4 pertsona daude uniformez jantzita, eta bat emakumezko da. Ingurukoek begiratzen dute apur bat. Zer ari da hartzen Marta? Emakumea Marta da, ez da? Bai. Marta da durain,
zuriz jantzita dago, eta aspaldi utzi dio eskatzeari Alkondora izerdi patxetan daukalako, eta prakak ere izerdi patxetan dutelako. Oso kuriosoa, oso izakera kuriosokoa da, eta etengabe hitz egiten ari da, eta etengabe galdetzen, eta etengabe inguruari begira. Eta beroa da, Martarentzat beroa bihurtu da lagun bat, iaia, lagun astuna, egia da, baina laguna finean. Eta zergatik ez, esperimentatzeko beste gauza bat. Ongi, eta ondoan ofizial bat dugu. Ikusten dugu izan ere bere besaburuan agertzen dira sargentua, ez da ofizialen azpitik dagoen buruetako bat, ez? Sasi ofizial bezala hartzen direnak, esperientzia handikoak, hala ere. Nor dugu hor? Zein da dutazia? Esan dutazia nork eramako du, nik eramako dut? Zu duzu? Jan dutazia inguruak begiratzen duenean ez du gauzatik ikusten, militar bat ikusten du. Horren beste Frantzia soldadu bezala, ekialdean galdutako, zerbaiten bila hasitako eta bere burua galdutako militar bat. Badu begirada galdu bat, eta ez du askorik kontatzen bere buruaz. Badu zerbait misteriotsua, Jan dutaziak. Ez dakizu oso ondo, zer pentsatzen ari. Eta bestela, zertan ari da pentsatzen gure zera kapela iparraldekoen antzera jantzita. Izan ere jakin behar duzu gauza bat. Denak, beren etorkia edo jaioterria, komunean duten gauza bakarra zera da. Denak iparraldetik, Euskal Herriko iparraldetik datozela. Endaiatarrak ez badira, landatarrak bai, ziurrenik. Eta denek entzun izan dute bere bizitzan, behin bada ere, euskera. Bakarren batek hitz egiten du. Eta, barkatu, zein dugu ondoan eserita bere pentsamenduetan galduta? Henry da. Henry ez da oso itxura honeko gizona, ez du konfiantza asko transmititzen. Txusia gizona zen ez, konfiantza hangareko guapo izan. Da, behar izarri patxetan da, baina hori behin moleste izatetan, ez du aguantatzen beroa, ze gustatzen. Eta hor da, ez dakila zein hor, bere mundu sartuta. Eta bada beste soldadu bat, ez denak dira soldadu. Eta ez dakigu zenbateraino diren soldadu zailduak, bat da bai sargentua, baina besteak gaztegiak dirudite. Zer dio besteak? Bi soldadu gelditzen dira, horietako bat da Janif Dager, vale? Hau landatakoa da, angelukoa, eta berari gustatzen zaiona da, udaran, berane atzera datozen turistak ikustea. Bera, egia esan, hemen dago, hankasartze txiki bat egin zuelako, eta alde egin behar izan zuen angelutik, eta egia esan, gustatu egiten zaio Saigon hemen, angelun egiten zuen bezala, ere turistak ikusi bezalako ondartzetan. Atorra guztita dauka eta bularra irean dauka, atorra ireki egin du bularra pixka freskatzeko, baina ez du lortzen freskatzea eta bere azela dauka tono gorrixka hori kentzen ez zaiona. Etengabeko tono gorri azala iaia irakiten izango dalu bezala. Eta bere ondoan, dago Ian Lafitte, ikusi dezakezue bere bizar mardularekin eta pipa txiki bat dauka, ezurrez o adarrez egindakoa, eta pipa horretan sartzen du pusketa txiki bat opiozkoa, eta pospolo batekin zu ematen dio, eta hor dabil, kebolutak botatzen. Hemen deskubritu du gauza berri hau, eta
eta kristona iruditzen zaioan erretzen den tabakoak ez dauka zer ikusirik hemen erretzen duen opio horrekin. Eta Ian Lafitte ikusi daiteke Indotxinan egon den denbora honetan gaiztotu egin dela, ikusten zaio aurpegian dituen begizuroak eta nola gero eta okerrago hitz egiten du denbora guztian takoak itxuseak biraak botatzen ditu eta badirudi hemen gaiztotzen ari dela Ian Lafitte. Edo agian gerra izango da, opioa da gerra. Halako batean, entzuten da? Eske, irudia... Bai, irudia joan da. Bueno, halako batean, inguratzen zaizue Vietnamdar bat barkatu. Eta bere zera, deigarria da, ez? Han ez duzu inor ikusiko lodirik. Ez duzu inongo gantza soberarik ikusiko gerrietan. Eta denak, sotzak bezalakoak dira. Eta saltzailetako bat inguratu zaio Lafiti. Inguratu zaionean, modu disimulatua, baina, tira, agerikoa da, bera handagoela. Baina, ari zuzenduta batez ere. Zuzendu zaio esan ez, Keixo, zer modu zaudete? Jauna Lafit, jauna, ekarri dizut, hautz txuli bat ekarri dizut. Nahi duzuen lozi? Eta, han ohitura badago ez, sinatarrekin bere partekatzen dutuna. Tu botatzen duten lurrera hitz egiten dute. Zu, begiratu, hau oso onala, lozi nahi duzu. Karo, militarren aurrean oso itxusi dago drogazale izatea, ez, kontsumitzea. Orduan. Begira da, zorroz botatzen diot tipuari eta esaten diot. Orain ez, gero. Alde mendik. Gero. Gauzak horrela, gero hori, geratzen da airean, eta inguratzen zaio bestek idei, baina bestek ez muzin egiten diote, ez? Bale, zuen pentsamenduetan zaudetela eta jakinik bakoitzak zer helburu duen, izan ere, esan bezala, arkeologia oso famatu eginda Laosen, Kambodian, izan ere oso aspaldiko kulturen santzuak eta arrastoak aurkitu izan dira. Laosen esaterako pitzerra handien erraldoien kultura da, eta badira ere oso kultura intzineko baten arrastoak. Misteriotsua zergatik oso doltsua zelako, eta oso jakintza ezkutuak aurkitu izan direlako bere baitan. Idazki zaharretan, ia irakurri ezin daitezkeen idazki galdu batzuetan. Alegia, imperio guztiek izan dute beti, arkeologian jarrita behira da. Eta horrek garamatza gure gaurko misiora. Izan ere, errepideaz bestalde, ikusten baduzue. Bale. Jep. Hortxe ikusten ari zarete. Ikusten ari zarete, Indotxinan sartu zirenean eraiki zuten lehenengo etxea etzen hori, telegrafo etxea zen. Baina gero Gustave Eiffelek eraiki zuen posta etxea izango zena. Jakina, komunikazio ariak eta bermatuta geratzeko, hau izan zen lehenengo eraikina Indotxina frantses edo kolonialean. Eta hortxe, beiraz beteriko etxe atari horren aurrean, baduzue kamioi bat. Kamioia iparraldera joango da. Iparraldeko Vietnamera, Hanoira. 6 orduko bidaia izango da. Eta gurutzatu behar izango dituzue hainbat bidezidor. Entzun duzuenez, gauzak nahasten ari dira iparraldeak. Iparraldean eta ez dira monzoiengatik. Ho Chi Minh izeneko tipo batek, nazionalista batek, indarra hartu du. Esaten da, Estatu Batuako OSS edo gaur egun ziak laguntzen duela. Baina ez dago garbi. Kontua da,
ara joan behar duzuela, zuen misioa da hango erregimentuarekin batzea. Eta hango lerroak betetzea. Izan ere, urri gabiltza soldaduz, azkeneko goladan. Vale? Eta ara joan behar duzue. Arkeologoa zuekin joango da. Zuek babestu behar duzue, nola edo ala. Nahi baldin baduzue, estena itxi orain. Imaginatuz sartzen ari zaretela kamioian. Ba, Jean Dutasiak ez du zer esaten. Kamioian bertan Jean armak koipestatzen, munizioa aseguratzen, eta oroar aseguratzen misiorako preste dagoela. Eta ez du ez aldeko edo ez kontrako komentariorik egiten. Aldiz, Marta etengabe galderak egiten eta bere interesa adierazten ari da, zoragarria da guztia. Eta aurkituko dugun hori, bai, odontsuak ziren, baina zenbat zekiten, zenbat ikasi ezakegun garaietaz. Hemen, oportunitatea baino ez dago, oportunitatea diotzu. Ba, Martaren ondoan, Janix xeriko da, bai, eta Marta, Vietnam iparraldeko Bai? Moztu da? Erori da, eneko erori da. Vale. Besteren batek? Discord erori zait barkatu. Bai. Janix Dagerrek esaten ari zitzaion Martari, Marta, Vietnam iparraldeko basoetan sartzen garenean, zu ez separatu honitaz. Nik babestuko zaitut. Noski. Kontuz, sugeekin eta bueno, Vietnamitik. Sugeak aldaude hemen. Kontea zudena, dena jakin edo sugei buruz. Bai, sugeak daude, eta otxoak, eta hartzak. Oso interesgarria da, sugeen simbologia, aurkituko ditugun esenetan, ikusiko duzu pieza askotan agertzen dira, errepikatzen den patroi bada, fascinantea da, eta jarretzen du txikizto txapasotan. Bale, ba, martxan jartzen da kamia, eta ara zoazte, oraindik kotxe salmenta ez da oso edatua Intotxinan eta bideak gehienez areazkoak dira. Eserita zoazte atzean, emakumeari utzi diozue kopilotuarekin esertzen. Badakizue garaiko moduak. Eta berak nahi izan ez duen arren, onartu du azkenean sartzea. Zuek atzean zoazte eta ez zarete hau sartzen gehiegi hitz egitera sasi ofiziala hor dagoelako, baina hala ere, iruzkinen bat egiten duzuen, nork ez du ikusi abenturazale emakumezko bat gertutik. Ba ez da erraza. Eta horrek, iruzkinak egitera, fantasiatzera eraman zaituzte. Hanoi iparraldean dago. Bale? Ongi dakizuen bezala. Eta Mekon, Ibaia, Delta hor dago. Mapan ikus dezakezuen bezala. Zenbarkatu. Vale. Vale. Hanoi iritik, ipar mendebaldera, badaude 11 herrialde txiki, herriska txiki. Eta zuen aginduak batu zaretenean bertan patruiatzen duen pelotoiarekin, ba izango da hainbat herri ikuskatzea, begiratzea. Begirale, joango zarete. Zurrumurruak egiaztatzera. Esaten ari dira, vietmindarrak ari direla, ba, herritarrak sasatzen eta erakarri nahian. Izan ere oraindik indarrak ez dituzte batu eta oso ahul dira. Baina zurrumurrua gero eta edatuago dago. Orduan, hartu duzue kamioia. Eta pelotoiarekin sakabanatu zarete, eta zuei tokatu zaizuen. Herria Xuan Nan deitzen da, Xuan Nan.
pelotoia esan bezala eratu da. Eta zuen eskuadra txikiak, pelotoiaren hegal batean kokatzen dugu. Vale? Eman dezagun jarriko hemen, vale? Hor dago, vale? Izan ere, azkeneko txostenek diote, loturak ezarri nahi dituztela Laoseko nazionalistekin. Haiek ere independentzia bilatzen ari baitira. Eta lotura hori bermatzen bada, Ho Chi Minhek izango du aukera bat. Orduan hori zuen lana, eta abiatu zarete basoan barrena. Txaron? Zuen ekipamendua bizkarrean. Esan dugu Frantziak ez dituela berezko produkzioko armak, baina erabiltzen ditu hartara ingelesenak diren arma batzuk. Browning HP 9. Bigarren Mundu Gerran oso edatua izan zena, ofizial guztiek eramaten zuten. Arma reglamentarioa da, baina baditu bere falloak. Ordea, Frantziak 1949an bere lehenengo jostailua atera zuen. MAT 49. Vale? Repetidora bat zen, eta oso ongi gordetzen eta enpaketatzen zena. Eta hortxe ikus dezakezue. Ikusten ari zarete, ez? Ikusten dugu, Twitchen. Ez, vale. Eta horiek, ongi garbituta, zinturoian, gerrikoan, ongi bermatuta beren poltsatxoan, kargalore guztiak edo banatu dizkizueten kargadoreak patriketan ongi bermatuta, ez duzue oso motxila pisutsurik hartu izan ere, egun bakarreko patruia izatera doan gauza da, misioa da. Baina armak ongi garbituta eta hautsez garbituta gerrian daramatzazue. Horren ikusiko duzuena? Soldadu guztiek daramatzate armak oso ondo garbituta eta ondo. Baina jandutaziarenak bereziki garbi daude. Garbitu baino lastandu egiten ditu armak, eta iruditzen zaizue, akaso hitz egiten diela? Jan Lafitte fijatzen da, beste militar bat iritsi dela, Joni. Bale, basoan daude, bere armak garbi, bere misioan zerbitzatzeko borondatea bere horretan, baina begira, Jan Lafittek ezin izan du ikusi bere opio saltzailea, eta Hanoin ere ezin izan du. Orduan egin beharko du tiradatxo bat, ikusteko bere nerbioak, bere eusteko gaitasun horrek, bere irmotasunak, bere horretan jarraitzen duen. Ireki fitxailean, eta bota bigor. 4 bat baino gehiago ateratzen baduzu, eutxiko diozu. Baina bestela, izango duzu ken bat. Bale? Bueno. Esan dezakegu gauza bat. Aspaldian zerbitzatu ez izanak eta opioa ongi hartu izanak luzerako ematen dizu aukera, jarraitzeko aukera. Eta badakizu egun bakarreko misioa izanik, nekez lortuko duzula opio gehiago, baina Hanoin bilatuko duzu asteburuan gehiago. Oso ongi, aurrera goaz. Eta hortxe gaude. A ber. Herri iritsi geha. Ez, ez zaituzte herri edatu zarete lehenago, herriska baino, herriska asko daude. Zuanan herriska arrantzaleen herria da, eta, zuen tokatu zaizuen sektorean dago, baina iritsi ez dago kamioiak iristeko modurik, bale? Orduan, esan bezala basoan zaudete, eta basoan, mugitu zaitezkete, baina baso hori bizirik dago. Eta aparte, esan dizuete bertakoek, harrapakinen bat, eizakinen bat
lortzeko trampak ere jartzen dituztela inguruan. Orduan, abisua hori jakinek, zuek aurrera egingo duzue, apurka, eta nik ez dut tramparik egingo alegia. Hor badaude trampa batzuk, bale? Norbaitek gainetik pasatzen baldin badu, egingo du tirada bat, bale? Notiz tirada bat. Ez badu ikusten, bete-betean pungi pit trampa ezaguna gozatuko du. Orduan, hasi mugitzen, zuen hasi dantzatzen. Iparraldera joan behar duzue. Nik joan mugitzen. Ba, zera, ni Mariaren ondoan jarriko naiz, eta esango diot, begira. Barkatu, Marta. Marta deitzen zinen, Maria deitzen zinen oste nuen? Marta, baina lasai, asko gertatzen da, bai, horrela. Bai, Maria, Marta, izen antzekoak dira. Nere herrian oso izen polita daude. June eta horrelakoak. Euskalduna orduan. Bai, angilikoa. Bai, nire arbasoak ere euskaldunak ziren. Ni frantsesa naiz. Ba, nire bai, noski. Zuek joan mugitzen iparraldera iristen zaretenean, herriska ikusiko duzuen nonbait. Hori da mapak esaten dizuena. Eta... Hor, geldi. Zeren eta, hor zuaitzak daude ezin zara pasatu, pasabide bakarra hori da, bale? Ez pasa zuaitzen gainetik. Hor, izan ere, bota behar du gure, Ibesek, Janek, bota behar du notiz bat. Izan ere, pungifit jaun Andreok. Esan bezala, hau da, bale? Ze pasatzai, nuren hori nahiz? Horren hori zara, bale? Basurrak eizatzeko eta gero ere soldaduak eizatzera pasako zen oso forma merke eta ezaguna da. Eta hortxe bete-betean sartu da zure zangoa, bale? Ibes, Dagerre jauna. Eta hauze da egingo duen mina, bale? Seiko dago bat? Henry! Jode, mina hartu dut, etorri laguntzea, tío, Henry! Seiko bat gehi bat. Ikus ezagun. Seiko bat gehi bat? Eztanda egiten du gainera. Ai. Zortzi gehi bat, 9. Bederatzi ikus dezagun, Vale, 9. Orduan, zauri bat. Bai. Zauri bat, jauna. Hor baduzue, joko honetan sendatzen saiatu dezakezue. Nik... Ni galdera bat daukat. Guzti zer hori eginda? Edo... Agian oin bat sartu du bakarrik eta... Oin bat sartu du, oin bat alabiak, berdin dio, baina ongi baino hobeto zeharkatu dio orpoa. Arantza, edo zorroztutako espal batek. Ni moitu jaren nagoitzen bat beste norbait gerturatzen. Beste trampek bat. Ni korrika jongo naiz. Jani zen bila. Vale. Eta esan bat, kontuz! Vale. Ai, joder! Ze hostia! Hola, rektor, jongo naiz. Mutazioak armak ateratzen ditu, mat 59 bi ditu eta bi ateratzen ditu. Eta azten da ikurura begira. Non daude kabroi horiek, hau trampa bat zen, banekien, bazitozela. Soldaduak erne egon, hemen daude. Lasai, eiz trampa bat da. Ez da zer ezbertatzen. Atera oina... Sanitario! Ni bere gana gertatu nahi eta berxintzean. Vale, saiatu zaitezkete sendatzen edo gutxienez zauria
odol jarioa, ez, eteten. Eta benda bat, eta baduzue hor, zuetako batek beti eramaten du, edo berak ustut berak motxilan bazera mala. Bale, berak esaten dizuen nola egin behar duzu, baina zuek badakizu, ez? Halako eskolak hartu dituzue. Ongi, eta tira, egin beharko zu tirada bat, ken bat, barkatu. Izan ere hori da besteak duen penalizazioa. Ez da egitzen duk botikina. Bueno, berdin du, botikina berak du, baina sendatzeko, zeinik du sendatzeko gaitasuna, kompetentzia? Nik bauket, Henry Alpoder. Zer orduan baten got? Bai, bota. Zein da ingles, Helen izan bat. Eta? Bai, klik bikoitza. Eta gaineraken bat. Ez ikusten duzu ez duzula asmatzen. Eta bera ikusten duzu horretzan da harri batean bermatuta, eta ikusten du bere hankak nola bustitzen duen hanka estaltzen duen zera prakaren oiala, ez? Beltza dago ja. Beste batek egin dezake saiakera bat. Baina behar da gaitasun hori. Bai, edo bestela botaken bi. Edo bestela botaken bi. Bestela ez bota. Kemadea eta unskill, kenbi baldin bada, hori, unskill. Ez baldin bada esplotatzen. Marta grazia geratzen azten da. Trampa hau jasotzen. Bueno, inork ez du bota nahi, orduan? Odol ustutzen duzen duzu, naiz, ikusten ea trampa gehiagorik da aldatu den ez hortikan. Bale, bota, notiz? Notiz... Bale, ikusten duzu, zera, barkatu, Bale, ikusten duzu bat dagoela hor jakina, eta beste baten arrastoa edo hautematen duzu mendebaldera. Bale? Ados. Orduan... Ziurtasun ez daki gorda ora, edo hor ingurun. Ez duzu ikusi te bat agertzen dela? Bai. Te hori da hor, ja bakizu non dagoen trampa. Beste trampa. Bale? Ongi, ikusten duzu, dagerre jauna odol ustetzen ari dela, eta bizkor norabaitera eraman ezean, botako dut dado bat, eta hori izango da, bere, ordu batean, odol ustu daiteke guztiz, bale? Bale, gauza bat, erriska oso ondo dago ez. Bai, mapan, esan zen ezakete, Galdera doka. Benia dauzkagu, ez da? Bai, noski, hiru bakoitzak. Hiru beni dauzkagu, bale, orduan. Erabili dezakegu retrospektibamente... Bai. Berrepikatzeko healing tirada, nik emango diot beni bat. Bale, venga. Ondo baderik duzu. Bueno, berez hori ezin da egin, baina bai, venga. Ematen duzu. Ados bazaude, bestela. Ados nago. Ni garzete txarrakin ikusten ez, Nik garzete ez. Bueno, nik benia emango dizut. Botako dut eta errepikatu ezazun tira. Venga, bota. Aste naiz. Joder, baina, Henry, non ikasi duzu bendaje bat egiten? Ze, ardiei egiten diezu bendaje zuenan? Joder, ja, asko pasaie. Espaldi nola egin. Venga, bota zazu, Heali. Bale, oraingoan bai, ikusi duzu nola zanpatuta ongi baino beto bendaren oiala zauriaren kontra eten eginda momentu batez. Eta borbor hori odolaren jarioa eten da. Bizkor hartu duzue bere gerrikoa eta lotu egin duzue. Orain gutxienez eten eginda. Eta hilik ez badagoen arren, ez dagoen arren, nahiko izorratuta baduzue.
eta karga bat izango da. Baina noski ez duzu horratzen utziko edo bai. Soldadua, Norbait eraman behar du? Soldadua etorri nirekin eta agertzen da Dutazia komandantea eta ia bera bakarrik sorbalda gainean kargatzen du. Goazen hemendik, kabroi horiek etorri baino ninago, hau trampa eskosita dago. Bale, ez trampas josita, justo hor momentu horretan, ikusten duzue, eta entzun, batez ere entzun, arbolaren zuaitzaren burutik, intziri oihu batzuk, bale? Tiro egiten diet. Bueno, oihuak, itxar momentu bat, Vale, hemen dago. Vale. Hemen. Vale. Listo. Ondo de tximinoiek. Badirudi asko direla, baina bakarra da. Eta bai, ari zaizue intzirika eta oiuka. Eta eroa izango balitz bezala oiukari da. Atzaparkak, ez dakit nonbait bere zuaitzaren parean edo bere etxea okupatu duzue, baina oso haserre dago. Hain dagoa haserre, ezen berak, tximinoak, bale? Jaurti egingo dizue fruitu bat, ez dakit, zer fruituak dauzkan zuaitz horrek, baina zerbait botatzen dizue, harria ez bada. Eta gertuen dagoena, da dut hauzia sargentua, bale? Urruti dago eta ez da erraz adar artean botatzea, haizu ez da beisboleko jokalaria, baina, eman dio, eta gainera eman dio berea, koskobikoan, Eman egin dizu. Bera, tximino, nazkagarriak! Kokoten egin hau aguantatu dezaket, bero nazkagarri hau aguantatu ditzaket, Charlie nazkagarri horiek. Eta utzi zaitu hor pixka bat, zorabiatuta. Ikusizu nola errekasto txiki bat jeitsi zaizun burutik. Zergatik ez zenuen kaskorik eramango. Eta hortxe zaudete, zuen txanda da, tximinoa hor dago. Ni bere bila, sargentoren bila. Bueno, bai, Dutazia, zezan. Bai, sargentoa, Dutazia, bai, bere bila noa eta nire kasko maten dira eta kontu zeuki, ezin dezakegu beste pertsona bat galdu. Arrazoi duzu, bai, lagundu idazu zauritutako soldadu hau eramaten. Albaitarin heldu behar dugu herrizka horretara. Bai, guazen, eta nisaiatuko naiz trampatik botatzen. Trampatik aratago botatzen. Nola ditzen zen, Janis Dager. Bale, eraso egingo diozu edo nola? Tximino jarretzen du, oza... Bai. Bai, nik egingo dio, tximinoari. Edo ez, bueno. Gure sargentuari... Nik egitea, baina, gure sargentua, eta, pistolarekin boteko dio. Pistolarekin, momentu bat, tiro egin aurretik, ikusten dituzue bi irukidun txano ezagun batzuk. Txano, hemen dituzue. Vale, hemen dituzue. Itxaren bat. Biak eman ditut. Vale, ikusten dituzue txano batzuk. Hemen, paseoan. Bale, goian, iparraldera. Bale? Eta pentsatzen duzu, tiro egiten baldin baduzu. Arrisku txiki bat dagoela. Eta orain, movida honetan sartuta zaudetela. Ez dela akaso formarik onena.
Zer egiten duzu? Txapeldunak ikusten dugu armak dauzkatena ez? Bai, ikusten duzue, patrulla txiki bat egiten ari direla. Baserritarrak izan zitezken, baina armak ikusten dizkiezue. Bale? Konturatu gara ikusi ditugu, ezta? Baina nahi egin behar dugu tiro. Ez, nik gatu abezingo, zehatzen bali bada. Ez dirudien arren, bagara ondo entrenatutako unitate bat, eta une horretan ikusi dudanean etsailaren muturra ikusi dudanean agertzen, zeinak egiten hasi naiz, eta berehala ikusi duzue isiltasuna eskatu dudala. Eta zeinak militarrak eman dizkizuet, esateko han daudela eta boskada bat estatuko diegula. Badago tiradaren bat egin barko nukeena? Haiek erasotzeko, haiek botako dute notiz. Ez badute pasatzen, oharkabean jarraituko dute eta zure erasoa doain izango da. Ados. Jan detauziak dena den bota behar du lehendabizi seiken hori kentzeko. Eta hori kentzeko... Zer egiten da hori? Bota behar duzu espiritua, ez? Bai. Seiken gainean sakatu ez, ezta? Edo gastatu beni bat edo espiritua. Bota espirit? Bai, espirit gainean. Espirit gainean, bale. Ba ez duzu pasatzen. Nahi baduzu beni bat gastatu, bestela ezin duzu ezer egin. Bai, gastatzen du beni bat. Bale, orduan gastatu, kendu, bota txatera. Eta orain bai, bale, ba agindu dezakezu nahi duzuna. Ba hori, agindua da diskrezioz, badakigunez trampa urrun dagoen eta tximino horrek ez gaitu ez erasotuko, itxarotea, bi edo dauden soldadoi hurbildu arte eta horren eraso. Bale. Bera bat, tramparen ondoan hori harri bat da ez? Bai, harriak dira. Eta hoien atzean jarri ezkero ez zaituzte ikusten. Bale, ba hori propostu bet. Nazan, dutauz... Edo esan sargento jauna, hemen, harrian atzean. Guazen, azkar madarikatuak. Bale, ba, harrien atzean, haiek ez zuten notiz ere botako. Izan ere, urruti daude oraindik, eta ez duzue soinurik egin. Osa, haiek oharkabean jarraitzen dute, aurrera eginez. Bale? Zuek, erabaki zein momentuan eraso egingo duzuen. Distantzia horretara ja ez duzu penalizaziorik. Tiro egiten baduzue. Zer egiten duzue? Badago hartza bota egun pina edo kokoa eta gerturatzeko erabiltza. Hola. Hombre, bota dezakezu zerbait, bai, hor lurrean egon daitezke fruitu gehiago eta... Baina berez zuen aldera doaz, izan ere hortik dator senda edo bidezidorra, ez? Distantzia nire ustez optimora daudena. Bai, momentu honetan distantzia optimoan daude. Ba, uste duretzak granadazo bat. Bale, pineapple bat. Ongi? Bai, pineapple bat, otako dit, bai. Ongi? Beira, nahi balin baduzu, eskuineko, mapan jartzen balin baduzu, eskuineko, saguaren eskuineko botoia. Sakatzen baduzu? Bai. Agertuko zaizu pointers. Bai. Ba, eman pointersi, eta hor, hartu biak hartzen dituen... hori da? Medium burst hartu hor duzu. Medium, hori da. Ikusten duzu? Bai. Bale, ba... Kasu honetan, eta repasatzen ari nintzen momentu bat. Pena tximino ez duela robatzen. Bale. Hemen, bale. Bale, ba jauzi bota egin behar duzu, bale? Zer bota egin parkatu? Ez, lanzar, jorti, throwing. Throwing, lau bat jarri daukat? Ez, lau bat, zein inekin ari zara, Jando eta Auziarekin? Ez parkatu, Martarekin. Claro. Marta gainera ez du pineapelik. Bai, throwing sortzi bat daukat, bai. Bai, baina ez du...
ona. Baina Martak zer bota du? Ez, Martak ez du bota. Ez. Dut hau zer. Vale. Zer ditu denez, bai. Vale. Ba, mek bat. Vale, itxaron momentu bat, vale? Izan ere, haiek, bueno, Granada ikusi dute lurrean ezan daiteko eta pine apel hauek saiesteko aukera bat ematen zaie jokalariei. Eta botako dute, hain zuzen ere, bizkortasuna tirada bat, lurrera edo alde batera egiteko, vale? Nean non dauden hemen, vale. Vale. Orain. Batek botatzen du. Ole, batek alde batera egiten du, vale? Eta besteak Pentsatu dut itzuli ikusi dutela Granada. Bueno, hori ere aukera bada, ez? Baina lehenengo mugimendua eta besteak ere, naiz kenbirekin bota bertzuten, vale? Baina Ez ditugu beraien dadoak ikusten, Joni, así que... ez dituzue ikusten? Ez dituzue ikusten? Bueno, biek, bai jarditzaket... Vale, listo, hor. Vale, denek biek lortu dute alde bietara jauzi egitea, eta ez da indu, baina ez ditu harrapatu. Horrek ordea daramatza eraso edo konbate irekia izatera, bale? Nik lurren daude, boteta? Bai, lurrera bota dira, biek pasatu dute batek 11 ateratu eta besteak 8, eta lortu dute saiestea Granada. Alde bietara erori dira, bale, lurrera, eta vale, hortxe daude. Eta ikusen zagun noren txanda den. Orain kartak banatuko ditugu eta combat trackerrean ireki ezazue ikusi nori tokatzen zaion, vale? A ver. Eman behar ditut kartak. Piez pata. Ez que error bota dit, baina bueno. Bai. Txaron. Hor, vale. Listo. Lehendabizi da Marta. Vale. Martak daukana da... pistola bat. Eta... geratu lehetek itxaroten? Bai, noski. Eta itxaroten geratzen bazara, geratu zaitezke horrela txanda osoan, eta mantendu zuk nahi arte. Hori ingo dut, apuntatzen gelitzen naiz. Vale. Ea zer gertatzen den. Vale, pues urrengoa. Sargentua. Zuzeu. Tasia. Bai. Errifle automatikokin. Vale, erabiliko duzu automatikoa edo tiro bakarra? Momentuz tiro bakarra. Vale, oso ongi. Izan ere bakarrik utziko dizuet 3 kargadore ustutzen zera automatikoan, vale? Orduan markatuko dut, vale, tiro bakarra egiteko, bota lasai, soaz combat, arma eta tiro bakarra jartzen duena. Shooting edo armaren gainean? Bai, shooting, naizi shooting, bai, armaren gainean bota dezakezu, vale, perfecto, raiz batekin. Orain bota nahi duzun Vietminari. Gainean bota behar duzun mina damage jartzen duen hori eramantzen zu edo combat trackerrean pertsonari gainera bota edo bestela kontrol eta klik nahi duzun. Combat pestañean. Combat tracker, bai? Ez, pertsonaiaren combat. Bai, fitxan, combat, bai? Eta hortxe duzu, Arma zer barkatu? Arman, erabili duzun arman, Combat? dago mina. Vale, lehenengoa. 2 dado daude, 6ko 2 dado daude. Ikusten duzu? Ezkerreta dago 6 bat, bai, ezkerrean 6 bat, eta eskuinean 2 dado, 2 lauki. Bai. Horiek eraman
hartu nahi duen horretara. Vale. Vale. Venga, orain bota zazu ongi, Combat Trackerrean bota dadoak hartzailearen gainean. Hartzailearen gainean. Eta hori nola egingo dut? Errestan eramanez, klik eta askatu gabe eraman hartzailearen gainera. Trackerrean, amaieran daude bi... Vale, egin behar dut bi lehioak zabaldu eta vale. Edo zelaian bertan, edo Combat Trackerrean. Vale, orduan, izango zen hau hartu. Vale, eta egin diot... Vale. Bederatziko mina, jaun Andreok. Sasi artean badagoen arren, eta tiro bakarra eginagatik, zauritu ez hil egin duzu, narratu nola hil duzu. Izan ere zauri bat egin duzu. Ilantutazia ez da pertsona atsegin bat. Ez da pertsona karismatiko bat, baina armekin hitz egiten du. Eta armak berari izan dio nola egin behar zuen tiro, eta zer egin behar zuen soldadu hau akabatzeko. Eta hori egin duena, ostoen artean, momentu batez, isiltasuna egin denean, eta tximino izildu denean, sakatu egin du gatilloa, eta erori egin da, soldadu bat. Vale, ikus ezagun urrengo txanda norena den. Zeinena, a ver, zauritua dagoena. Dager, jauna. Aldera, Joni, ikusten dut bestean on dagoen? Bale, lerro zuzena dago. Lerroa daukat, Bai. Bale, lerroa daukat, tiro ingo diot, mat 49ekin. Oso zerrena baiekin egin duten, trampa egin dutelako. Así que igual ustuko dut kargadorea, ustu zara... Nola doa, hau? Bale, kargadora ustu behira. Jarri zut arman, bigarren lerroan dagoena 3 bat jartzen du. Hori bai. Bale, bota behin. Hori. Bueno, ez, bai. Perfecto, begira, a ver. Claro, begira zenbat penalizazio dauzkan, ez? Zauriagatik, atzera kargagatik, automatikoan dutelako hori, keniru, bale? Bueno, lehenengo tiroak ez du eman, bigarrenak ez da, baina 3garrenak bai, raizerekin. Bota, mina bere gainean. Eta orduan, mina litzateke... Mina zuzenean, dutaziak egin duen bezala. Hola. Zaurituta egon da ere, nola eman dion miragarria da. Ez dakit, ukalondoa jarri ote duen arkaitzaren gainean, edo nola, baina txikizioa erabatekoa. Begi batetik sartu zaio bala eta bere garunak zukua legez zipristindu ditu inguruan dauden landareak. Eta hortxe geratu da. Tximinoak ordea ez dio borrokatzeari utzi nahi eta orduan, zuek tirokatzen ari zineten bitartean jaitsi da bizkor, eta Lafiti egin dio atzaparrekin zaplasteko bat aurpegia aldetik aldera gurutzatuz, bale? Zeka horroia. Batekoa. Baina nonbait kaskoan eman dio txapada bat, eta kaskoa besterik ez dio kendu. Baina hastia eman dio berriz ere, Lafitek baldu kontraerasoan... Lafitek baldu kontraerasorik, bere gaitasunetan? Parkatu, badut aukerarik momentu honetan Martak tiro egiteko tximinoari? Bai, esan dartzen nuen hasieran, baina bai, egin dezakezu, bere ekintza baino lehen. Bale, tiro egiozu tiro. Bai, jodeazu? Bai, baina kontua da gorputzekoan gaudela. Bale, fallo egin ezkero, Zerata gaiteke gaizki. Tximinoa! Zure lagunari emango diozu. Eta tiro egiten dut. Bale, bota. 5. Ez. Ez? Ez?
Bai, baina ez duzu egin... Bueno, bai, ongi dago, bai. Ongi dago, bale. Hori izango litzateke perromina, tximinaren gainean. Bai, hori da. Buala! Bale, ba ikusi duzu, nola, atxapar batek laztandu duen zure lagun Lafiten burua, eta tiroa egin duzunean, berak ies egiten zuen momentu horretan. Berriz itzultzen ari zen bere bizkortasunagatik bere adarretara. Eta pausa bat eman duenean, besazpitik zulo batek zeharkatu dio zera, birika. Zask! Eta airean bertan ikusten duzue nola kamera motelean buruz bera erori den enborraren kontra. Plaf! Baina nik ez duen nahi! Jungla gurekin akatuko du Marta, hau egin behar izan genuen. Guazen hemendik, hil baina den. Guazen. Oso ondo maite! Bale, ba, aurrera jarraitu duzu, Bale? Eta iritsi zarete. Gauza bat egin, ez dakit, harriak daude lurrean. Bai, aurki ditzakezu harriak. Bai, alduan gehienak hartu nahi ditut, eta bidean bota, rollo, ez dakit ulertzen ez duen, ea tramparik dagoen ez. Bale. Bale, bota zazu, ea tramparik dagoen. Zegin behar dut, throwing, ez? Notiz. Ados. Bale, ikusten duzu, laua garaipena denez, edo arrakasta. Ez dirudiela gertu trampa gehiagorik dagoenik. Baina, arkaitzak aukeratu dituzue atzean gordetzeko, ezta? Eta arkaitzetan, arkaitz azpian, zeren gordeleku da, lagunok? Zeren gordeleku? Sugeak. Atera da mamba bat. Mamba beltza. Olala. Begira Maritxu, esan ditun, sugeak zaudela. Baina zoragarria da! Eta botako dut, dado bat. Kamera ateratzen dut eta arrazia ateratzen. Aizto ateratzen dut, ustez badokada, ez? Soldadoen rollo laban luze bat, eta saiatuko naiz mamba mozten. Bale, itxaron, bale. Bale, orain. Bale, botako dut dado bat. Denak zineten harriaren atzean. 5 jokalari zarete, ezta? Bueno... Lau, ezta? Laukoa. Orduan, jokalari, bai, jokalariak aukeratuko du zein pertsonaiari. Bale, zerrendan zaudeten bezala, Marta bat, Jan 2, Henry 3, Lau, Jandu Taufia eta Lafit, bale? Sentzu horretan. Lau, Jandu Taufia eta Marta bi horiek, aukeratu zeinek hartzen duen. Pozoiaren erasoa. Dutauziak hartuko du. Bale. Zapaltzera joan da. Sugea zapaltzera joan da bere arrokeria guztiarekin. Eta bere bota militarra nahiko izango zirelako, baina sugeak egin du lako mugimendua eta ziztara... Sugearen mugimendua ikus dezagun asmatu duen mugimenduak. Lala! Zauria, berez, laban bat baino askoz ere lasaiagoa edo suabeagoa da. Baina zauria egin dio. Nonbait ere beste zain lodi bat hartu egin dio. Eta zauria egin du. Barkatu. Bueno, zuk erasoa egingo duzu, baina begiratu behar dugu gauza bat. Mamba beltza da. Mamba beltzaren pozoia zinez dela arriskutsua. Eta bizko horreteten ez bada zainetan gora doan pozoia,
Orduan, erabaki bat hartu behar duzu, edo zuk zeuk moztu egin ebaki txiki bat, eskukada bat gora zure izterrean gora, edo eraso zerari. Erasotzen ez badiozu, Dutaztea badauka formakuntza, badauka entrenamentua eta badaki zer egin beharko lukeen, baina egiten duena da, mamba beltza hartu, eskuarekin, eta bi eskuarekin. Bale, sasietara botatzen duzu, zum, eta sartzen da, hor bere beste gordelekuetan barrena abiatzen da. Ongi, Eta sargentua esegi egiten da lurren. Uste dut, harrapatu gina huela. Bueno, egin ezazu... Azkar kendu behar dugu pozoia. Bai. Egin ezazu bigor sendotasun tirada bat. Venga, guazen. A ver, Barkatu, ken bat, bueno, aterako zaizu automatikoa izan ere zauria hartu duzu, osea que, aplikatu. Hori da, no dago, survival ez da? Bigor. Ez, bigor. Bateko, amigo. Orain botako dut nik 6ko dado bat, vale? Aurkitzen baldin modu dado. Marian, zutaz akordatzen nahi zure usaina dut gogoan, Marian. Akaso hemen altzaude baso hauetan, eta ikusten duzu zurbilago eta delirioa sartzen ari zaiola. 6. Albaitaria, Azkar, albaitaria. 6 minuturen bueltan. Ez baduzue, mozten zuen sargentuaren hanka, berando izango da. Biotzen iritsiko baita. Atoraren mauka puskatuko dut, eta zera, joango naiz tornikete bat egitera. Henry, horrela egiten diozu ardieri? Azten naiz. Torniketea egite, lagundu, Joe, manik, paretik entzetoztea nire iketak lago, eta... Gitea, inberdan bezala. Ez da moztu behar bakarrik. Beste zuek bada. Ez da moztu behar bakarrik. Gero, zera, erre behar da. Ez ahaztu. Baduzu Lafit, esan dizut kafea beltza gustatzen zaidala. Bai, lasai dut, lasaiko sargento, lasai. Gero kafea edango ez du. Eta zer egiten dute musikari horiek hemen, esan ez jotzeko, hau ez da unea. Bai, esango diet, Azkar, albaitaria, Azkar. Badoa. Bueno, duze, ni... Orduan, bera, bakuntza ona izan da den, bota sendaketa tirada bat, edo ez dela unknown, edo skill bat. Henryko dauka, ez? Bota. Jefe da gure albaitaria ez. Bueno, albaitaria ez, mediku. Albaitaria esan dut, Venga, albaitaria aldo. Bueno, potengo datun. Bai. Ona. Joder. Ja praktikartez. Ongi, begira, hartu duzue zuek denek eramaten dituzuen aizto txiki horiek, bizi irauteko oso egokiak direna, baina edozer gauzetara. Eta besteari sartu diozue adar bat hauan, gehiegi oiuka ez dezan. Eta ras, entzutu zuen nola oiukatu duen. Tximinoaren intziliak baino askoz ere gorago egin zezaken hori jarri izan ez bazeniote. Eta lortu duzue haragia askatzea, bai eta ezurra ere, oiasko bat jaten duzunean bezala eta erauzi egiten duzunean bezala bere hanka. Kraska! Entzun da. Eta ara joan da norbait, bere metxeroa piztuta. Eta hasi zaio erretzen. Eta horrek min handi eman dio. Izan ere, metxero txiki batekin kiliak egiten dizkio, kolpe batean eman beharrean, apurka zauria erretzen joan zaio. Bitza botatzen hasi naiz ahotik, agoniaren agoniaz, eta hitz bat errepikatzen dut Marian!
Nik eutxitet, ez moitzeko. Vale, ni nire opioko pipako metxero ateatzen dut, metxero hipo handia, eta guztien diot Henry, esaten diot, azkar, errein behar zuzuria. Ba, erritet zauri, baina, a ber, beste hiltzeko esatiet, beste asko moitzanako. Ni... Bueno, sargentuak konortea galtzen du, bale? Seiken geratzen da, eta eraman behar duzue. Orain, bi helbarri dituzue, dagerre eta dutauzia. Herrizka hor aurrean dago, bale? Baina zuen mugimendua, Nolabait astirotu egin. astirotu, bale? Eta gora joan zarete, bidez idorra nabarmen argitzen joan da, eta herriskako arrantzaleen oinazeak ere ikusten dira, oinazeak, oinen urratsak, ez? Eta hala abiatu zarete. Oso ongi, eszenak hemen beltzera egiten du. Eta paisai berri bat ikusiko duzue momentu batetik bestera. Bepe. Vale. Hola. Vale. Herriska, arrantzaleen herriska da, nekazariak ere badaude jakina. Eta Vietnamen halako ohiko etxeak ikusten dituzue, beti ere lurretik metro batzutara igota. Izan ere, probatu duzue zer nolako opariak dituen baso honek lurrean lo egiten dutenentzat. Eta hortxe daude, eta berez, eguerdia bada ere, harrigarria egiten zaizue, mugimendurik ez egotea. Izan ere, 200 pertsona edo gehiagoko lurralde edo herriska bat izanik, norbait ikusi beharko zenuketen. Hau trampa bat da. Eta horri da ikusten duzuena, Jaun Andreok. Martak badu antropologian gehi etx bat. Badago zerbait kultura honetaz, egoera, gerra egoera honetaz, pistaren bat eman aldi dana zergaitik ez dagoen, ez dugu minor ikusten? Bueno, entzun duzu ez zurrumurru bat badagoela, ez? Eta edatzen ari direla vietmindarrak herrialdearen iparraldean. Hortaz aparte, eta ikusi duzue zeudela bi herritar AK-47ekin ibiltzen. Bestela, badakizu haien janaria edo haien elikagaiak ibaia gertu izan da, arrantza dela eta noski baratzeko arrozak eta halako gauzak. Txerria eta txerri basati batzuk ere baituzte. Eta berez, egiten duen beroagatik, momentu honetan, lana izan beharko litzateke hoi baino lasaiagoa, baina hala ere, jende honek argia probesten du pila bat. Izan ere arratsaldeko 4:00 itzalak sartzen hasten dira, oso arraroa egiten zaizu. Aberiak gertan daude? Bai, aberiak ikusten dira han eta hemen, bere, bide bazterretan eta bar. Eta Joni, Bai? hor baratzak ikusten ditugu eta baratza horietan dauden pare bat makil hartuta makulu bat prestan ezake? Bai, noski. Bat edo bi. Kasu batean eramaten duzu sargentua bizkar gainean, baina birekin hobe. Bi prestatuko ditut. Vale. Hor dauden tomate eta kalabazak lurrera eroriko dira, baina niri goz. Vale. Egintzazue notiz tirada bat, denek. Notiz kenbi, barkatu. Jartezak ezue kenbia, hor behian ikusten zuen ezkerrean izartxo bat?
Vale, bueno, kenduko diogu bestela eta Nik listo. entu dio ja, Vale, vale. Noretaken bi? Izar horretan jar daiteke kenbi. Modifia jartzen duen Ah, horretan. vale, eske trabatuta lukan, vale, barkatu. Vale, Hola. vale. Bueno, Martak... Eta, bai, Martak ikusi du, ez? Txabola nagusiaren atarian badaudela bi guardia, eta guardia horiek ez dira lehen ikusi dituzuenak bezalakoak. Hobe jantzita ikusten dituzue, izar gorri batzuk txapelan, eta bai, zaintzen ari dira ataria. Han eta hemen ikusten dituzue soldadu batzuk, Martak ikusten ditu, bakarrik. Bereizten ditut, badakitze ze ejertzitutakoak diren, edo ze... Bai, ikus dezakezu Vietmindarrak direla. Eta aurrekoak herritarrak baldin baziren armak eskuetan, hauek ja uniforma dute, eta Vietmin Ho Chi Minen nazionalisten soldaduak dira, eta soldadu erregularrak gainera, Osea, zibilak dire ditugunak lehen, ez da? Bueno, ez dira zibilak, baina nola Ho Chi Minek agintzen dien baserritarrei armak hartzea eta beren soldadu izatea, erreserba moduko batzuk dira, bale? Vale, eta hauek ja dira... Hauek ja dira, sinesmeneko soldaduak. Bai, kontatzen dizuela, na. Agian ez genuke sartu behar, oso jende arriskutsua dirudite, ez gaude guarraik horrenia, zer diozue? Nik arrazia. Zer bat ikusi dituzu, Maritxu? Bi daude. Bi bakarrik, agian flankeatu ditzazkegu, eta atzetik eraso. Baina ikusi duzu nola gauden. Orain ikusiko duzue herria, itxaron. Segundo bat, partitzen dudala. Eta ez egingo dugu. Oian honetik ies egin beste mamba bat guztiuk hil baino lehen. Misioa... Edo beste behindin batzuk oianean erasotu izateak misio bukatu behar dugu. Dutazia, galdera bat, ze oskietarako bidali digutenera? Gainera horren gutxi bidali dute. Vale. Bueno, ez zuek hemen. Barkatu ez dut. Grogi dago, dutazia grogi dago. Vale, itxaron, momentu. Marian? Vale. Marian, Eta, arpegia ikusten dizu. maite ditzen da, ez da Marian ditzen. Zein da kargoan horrengoa? Nor dago gara inguruan? Oso bat dela horrena. Claro, hori erabaki beharko duzue. Sargentua, bueno, konortea galduta bizirik, salbatu diozue bizia, baina ikusten dituzu ez, zuen panpinak? Bai. Vale. Ez, joango naiz jartzen besteak. Eta ikusiko duzue orain non dauden besteak. Onditu dezakezue ez da gurpilarekin. Eta behan eskubian dagoen kruzeta horrekin, alde batera, mapantzaren mugitu. Vale. Sartuko ditutenak. Perfecto. Izoztuta gaude, zerean, Zer? Twitcheko misioan. Baita, berriz. Joder. Bai, pantalla, Ni grabatzen ari naiz, fantasy funtzionatzen du, baina, ja. Bueno, Ba, ez dakit. Ez dago zer egiterik. gloria. Nik, ez dakit. Bueno, berdin da, zu historia dago eta listo. Bai. Bueno. Aurrera penak egin ditugu gure lehenengo partida hartatik. Lasai, ondo da, horrelase, bale. Bueno, segi, soldaduak jarriko izkizuet. Vale, venga, non daude. Vale, bat hemen. Bestea hor. Ezin duguna, ez da esaten diot,
lurretik hiru txartzen ditut, horietako bat txikiagoa mozten dut, eta gero diskutatzen ditut, eta esaten diet. Hala, hartu, atera txotxak. Motzena izango da ofiziala. Vale. Ni horren kontra. Arduan, Eta ni bat hartzen dut. hartzaina, nola aukeratuko dugu zinen. Ba, azkenen kasu dira, eta hartu beste bat. Dagarrik nago. Ben. Vale, ba... Ongi, a ver. Kosta izan zaizue pixka bat, hartu duzue ur pixka bat, zaurientzako. Arraro intzaizue, ez umerik, ez herritarrik, eta bai, etxeetako supazter edo irorietatik, kea, ba, ateatzen ari da, tximinetatik, ez? Lastozko etxeak dira, eta goian egurra, baina, esan bezala, beteta daude txabulak, jendea uzkurtuta edo dabil. Eta horrek, jakinarazten dizue soldadu horiek beste soldadu asko dituztela barreiatuta. Eta ikusi dituzue sartzen eta irteten etxe txikietan. Ba, izango dira haien bataioiaren soldaduak. Bale, atarian geratu dira bi gerrari horiek, ez? Baina besteak agindu batzuk eman dituzte eta nonbait etxeetan ari dira lotan. Bale? Viet Minh erregional indarrak, esan bezala. Hori da, jakitera iritsi zaretena, zeren eta gertuen duzuen etxetik behiratu duzue, oholen zirrikituetatik, eta ikusi duzuen nola, armak, paretan, zintzilik, logurean daudela, lokartuta daudela soldaduak. Orduan? Galdera bat, irratirik daukagu komunikatzeko mandoarekin. Oso galdera ona da. Eta, bai, irratia baduzu. Bale? Egin dezakezu dei bat. Bale, lehenko egin dezakeguna da, ea zein dagoen mandu kargoana, Bale. Deiruko bat bota eta... Ba, ez, erabakizuek zeinek egiten duen deia. Deia egiteko ez da... Txotxakatea ditu, eta ez dakigu. Bueno, beti soldaduen artean ez da horrela erabakitzen, beti dago bigarren bat, agintzen duenaren ordezkoa. Eta kasu honetan, esperientzia gehien duena, zera da, Jan Lafitte, bale? Jan Lafittek eskatzen du telefonoa edo oso pisutsua da, ez? Eta denaren zuen... Onda txikiko telefono txikia da, eta berez, deiak, egintzazu tirada bat. Egintzazu tirada bat. Nahi duzuna, zer bota dezakegun. Itxaro. Galdera bat artean, esan duzu, etxe barruetan soldaduak daudela lotan? Bai, izan ere, ordu pare bat eman dituzu jaten pixka bat, oturuntza txiki bat hartzen, eta zera kamila batzuk egiten, ez? Zuen sargentuaren zat, eman dituzue ordu pare bat hor pentsatzen zer. Eta, deia egiteko, bota smart, tirada bat. Smart... Kenbi. Zan ere, aran batean sartuta zaudete. Ondoko aranean, beste arriska batean, entzuten duzu hor, saiatzen zara morse moduan bidaltzen txak, erabili ezakezu beni bat, bai. Bai, berriz botatzeko. Bota eraman benia txatera, eta berriz bota. A ver. Eta, venga. Vale. Bueno, kenbi zen. Vale. Berdinatea da. Vale. Bueno, ikusten duzu hor, zera, soinua deitzen den, soinu hori, ez? Konexioa ez da gertatzen, odeiak estatikoa hori. Odeiak daude, langarra dago,
zuaitzen gainean, eta itzalak berehala iritsi dira mendilerroen bizkarretik. Zera, zoritxarrez ez duzu konexiorik lortu. Igo beharko zenuke altura gehiagora. Vale? Orduan, gaua sartu denean, zuen misioa zein zen, egiaztatzea Vietmindarrak baote zeuden, eta hala izanik garbitu pixko bat hori guztia. Eta garbitu Vietminez garbitu, bale? Zela parkatu? Vietmindarrak garbitu. Garbitu hasin genocidio. Ba, bueno, herritarrak ez noski. Haiek nolabait pakean utzi beharko zenituzkete. Baina... Zorionez, Jean Dutazia momentuetan lako estupor agoniko batean dago, ze bestela, bere agindua izango zen bakoitzak granadak hartu, eta etxetxo hauetan bakoitzean granada bat botatzea. Eta gero, hori egin ostean... Baina hor herritarrak daude ere, herritar errugabeak. Errugaberik ez dut ikusten. Nik baina zorionez, erdiko dago, beraz ez du hori izan. Ni lurrera botatzen de tierratia, eta esan duzu altuera bat dagoela. Igo beharko zenuke. Alturerik aldago, erixaren ondoan. Oianean gora eta hasi zuaitzetan ikusten duzu hor herria aran baten estarrian dago, ez? Ordu bateko joan etorria izango litzateke, gainera ilun dago eta aldenduko zinake ordu luze baterako. Ez dakit komeni zaizuen. Bi elbarri izan da. Zera, alako batean, ikusi gauza bat. Erreportua behar ditugu, norraia behar ditugu, edo helikopteroak edo zerbait. Gertu, helikopteroak frantsesek garai hartan, Bueno, edo hegazkinak edo... Ez. Hau ez da estatu batuetako ejertzitua. Oso ejertzitu txiroa da. Eta alegin guztia egingo dute 2 urte barru, bien fun. Baina hemen, amigo, ez dago alakorik. Akaso, abisua eman, eta gauez zenbat kostatuko zitzaieken iristea. Zaten nire dakit, ez? Bai, hori guztia buruan duzu, berandu da, gaua, kontaktua eginda ere, iristeko, pentsa. Guri izan digute, hemen, Ho Chi Minh aldagonea ez... Ez da Ho Chi Minh oraindik komandante bada, ez da herri galdu batean arituko. Hemen, bataioia erdia egon daiteke alagea, 150 gizon aurre ikusten dituzue. Eta noski bere kapitaina, bere komandantea, eta bizkarzainek noski norbait zaintzen dute, ez? Soldadu zera. Ni ustez hemendik jun behar gara ez nezakegu ezerrez egin. Jun eta manduan esan herriska hontan batai herria dagoela. Lafit, sabotaia egitera bidari gaituzte. Nola joango gara orain? Aukera dugu, herri honetan kausa sortzeko. Ez aukera bi herri da eta. Baina, eta herritarrak... Bere oinari begira behatzen naiz, ez bai? Jun lasai. Guk hemen itxengo dugu. Zuk jun, eta hemen gehatuko gara guztiak, zu saboteatzen duzun bitartean. Zer nahi dugu? Mendi joatea? Egin dezakegun bakarra da informazioa hartu. Eta kuadernatxo bat ateatzen dut, eta hasten egin apuntatzen ze ikusten ari da. Zenbat jende dagoen, ikusi behar dugu ea armamentu dauzkaten, ametralladorarik edo mortorerik dauzkaten, eta jazta. Ezin ezakegu gehiago egin, jende gehiago. 5 pertsona bera, bat koman, eta dutazia seinatzen dut, eta gero, eta zu, ezin ezakizu korrik egin. Jean, proposamen bat daukat. Kamera hau nik erabili izan dut, aurkikuntzak arkitektonikoak eta arkeologikoak registratzeko oso detaile ona dauka. Zergatik ez du gutariko batek kamera hau hartzen eta argazkiak atera posizioak ezagutzeko
eta informazio daukagunean itzuli gaitezke. Hori Bueno, nahiko izango da, gure misioa. esan behar dut, ja iluntzen hasia dela, flashak eta ez dituela. Osea, ja, bandituzue, eguerdia zen, herrizka ikusi duzuenerako. Kamilak egin, zaurituak zaindu, hartatu. Ados. Osea, ja, arratsaldeko 5, 6 egin dira. Gainera emango diet, a ber, jarrezake. Hau ez da demokrazia bat. Ez, agintzen du batek. Hau ez da demokrazia bat. Hau, ejertzitako komandua da. Egin dezakeguna da, bi iztan zatitu, eta herriska zeharkatu bi aldetatik, eta herriskaren beste aldean aurkitu. Eta ikusi dezakegun guztia apuntatu, ezerrez gehiago egin. Vale. Guztia, apuntatu, kuaderno baten, eta gero bihar mandoan aurkeztuko ditugu gure informazioa. Lafit, zer esango luke dutaziak? Dutaziak? Bai, tori garnada okota zibilei. Maria! Ez dira zibilak. Maria, itzazue denak! Dutazia Amerikarrei dituko dituzke bomba nuklear bat botatzeko hemen. Baina... Zagin. Zer da gaitxenetan, Joni? Zertxean, esaidazu, zertxean, markatu esazu gezi batez edo. Hasien eskubian behan dago. Bale, gertuen duzuen etxean, ez? Bai, justo hor gaude. Bai. Hore, lehen esan dizuet ikusi dituzuela, herritar soldaduak, eta baina ikusten duzuena da, herritar soldaduak pixkat mehatxatuta dituztela bertakoak, herritar xume eta baserritar salboak, ez? Eta atera da bere beharrak egitera, ez pixa egitera, emakume zahar bat. Eta izkina buelta eman duenean ikusi zaituzu. Begiak zabalik ireki dizkizu, eta zuk egin dio, Keinua. Eta ikusi duzu alako batean, auspez, koko bidez, belaunikatu zure, besarkatu duela zure hanka. Ez du hitz egiten bertako izkera du, ez? Zuk ez duzu ulertzen baina, zuk isilik, bale? Baina bada zuen artean hizkuntza hori menperatu ez, baina ulertzen duen bat. Marta, ez? Bai, Marta. Bai, non tokat hizkuntzari? Bueno, uste dut jarri nuela txinera edo fitxa jartzen du behar, lenguaje. Bueno, ez daukat, baina bale, ados. Bai. Urbiltzen ez emakumearen gara hartzen dizkiot eskuak eta lasaitzen saiatzen daiz. Zaten dio, lasai laguna gara, laguntzara gatoz, ez datuz jaltere bitera. Baina, izin gaituzte ikusi, ulertzen alduzu. Esaten dizu halako batean, zuk ulertzen komoduan edo, seinalatzen dizuan buruzagia alkatearen etxea izan behar duen hori, ez da? Ano, alkatea altu dute, handuke zigoltzen alidila, zigoltzen, salbatu behar duzue, zerri hauek, mesedez. Eta hori esaten dizu. Beste kontatzen diete zer esan diaren emakume honek, eta badirudi herritarrak ez daudela ejertzitoaren oso bandean, nian hori gure alde erabili dezakegu. Bizkor mugitu behar duzu izan ere, txanda hartu beharko dute zuek basoan ikusi dituzuenak. Etxe da... Egin dezakeguna da dutazia emakume honekin utzi, eta buruzagiaren etxera saiatzen jun, izkina batetik. Bidea da. Vale. Sinistu meio. Martak sinestu dio. Zein da etxea, probildu hori? Bai, ez, bi ikusten dituzue bi guardiak edo ez dira ikusten?
Bai. Bai, listo. Oiek, hori da etxea, markatuko dut. Vale. Osa, hor daukate alkatea gordeta. Bai. Vale, nik itzak dezakete emakume honekin, ea egoera pizkara gehiago. Bueno, baduzua... Ulertu dezakedan. Zuza, Marta bezala, ez? Bai. Bai, noski. Marta, bai. Bai. Nire gustatu proposatzen dizuet, zuek egitea irakurketa militarra, eta nik bitartean galdetuko dutea zein dan herriaren egoera. Ziritzi giro dagoen, eta... No, eta zuek pentsatu dira eroso zera ez egin. Eskatzen diozu, bueno, pues, berriz uruiltzen satzaizkio, ez da... Berak esaten digu. Elpelimentuak egiten aldila, ez duten nahi ezer gehiago bilatzen aldila zelbait bilatzen haien jefea, kapitaina, ikusten duzu bere aurpegia zimurrez beteta, kapitaina zerbait egiten aldila eta sufrimendu asko egiten aldila zaion gure alkateari, bai. Eta ikusten duzu urduritzen hasi dela, itzuli behar du bere etxera. Bale, gustatu guretzake pertsuasio tirada bat egitea, ea lortzen dudan konbentzitzea lagundu gaitzaten. Herritarrak. Aizu, oso zaila izan daiteke. Igual zerbait apalagoa abertzen modutan lagundu dezaketen. Bota. Adibidez, godo dezatela zera, gure sargentoa. Vale, hori bai, bota. Beni bat gastatuko dut. Vale, bota berriz. Vale, bueno, ulertzen du zer eskatu nahi diozun eta esaten dizu, zaude pixka bat. Eta eramaten zaituzte, txerritegia den ikusi moduko batera. Ta hantxe sartzeko agintzen dizue. Hantxe sartzen, zaindari edo utziko duzue jan, ez? Makuluekin hor, atean. Eta jan dutauzia horretzan da. Txatean proposatzen dute mosorrotzea. Bai. Urrengorako. Bueno, a ver, gaua da, ez dakit agian. Ez dute interes askorik herria zaintzearekin, bale? Orduan, eta soldadu hauek, behartuta edo egon daitezkela pentsa dezakezu. Orduan, ez dago vigilantzia handirik. Baina herria inguratzen baduzu eta itzaletan barrena, iritsi zaitezkete lasai askoan, zerara. Alkatearen etxera. Ni horrek egon da ere, iritsiko nintzatik eraino edo... Makuluekin? Beranduago. Baina ezin zaitezke joan herritik. Osea, herriaren herritik. Hori joaten bazarete bai alarmak piztuko dituzuela eta gainera hauen begirada herrian pausatua. Nire eskinatik jun, hola, hemen... Inguratzen baduzue, Erretik, ez? Eta onaino. Hortik ez dago inongo arazorik. Bale? Ados, Bestaldetik, buelta batea, batzuk? Hori nahi bezala. Bale, bi balde bat, bai, eta puntatzen dugu ez ikusten dugu. Ezetasun handia dago, langarra, lainoa. Osea, oso nekez ikusiko zaituztete, baina hori bai ez zeharkatu iria, herriska. Nitzea, atzetik nikoa, osea, beste eskubi alde. Vale. Atzen utziteu, zein utziteu batzen? Dutazia, hori da... Dutazia hor dago, ja. Bueno, gaixi da, hona. Bai. Vale. Baditu lehioak. Ez da pagoda bat, inondik ere, baina bai nabarmentzen da etxea besteen ondoan, ez? Eta zirrikituetatik begiratzen baldin baduzue. Harago, lehio batetik begiratzen baldin baduzue. Lehioa ez dago irekita, eta gutxiago gau ez. Baina lehioa guzten du zirrikitu txiki bat. Vale? Ikusiko duzuen irudia zein ez dela izugarria, izugaitza.
danteskoa guztiz. Eta bai, txinatarren torturak beti entzun izan dituzue txiste moduan. Baina ezinez dela ikusgarria, bezain beldurgarria, halako irudi bat ikustea. Ikusten ari zarete nola kapitain edo besterik gabe ofizial batek hartua duen gizon koitadu bat alkatea izan behar duena, eta ari zaizkio espaltxoak, sotzak sartzen bere azaletan, azkazala eta haragiaren artean. Eta botatzen dituen oihuak benetan direla ikusgarriak. Oihuak entzuten dira. Naiz eta landarrak edo lambroak lehuntzen dituen pixka bat. Baina oihuak erabatekoak dira eta ikusten duzue alkatearen, edo gizon horren ikusiko duzue irudia. Barkatu. Bale. Ez, barkatu. Listo. Bale, ikusten duzuen irudia, ez da, azkazalak odoretan dauzka. Eta gainera, hori gutxi balitz, ezkerreko besoa, ez dago ezkerreko besorik, maingu dago. Ikusten duzuen hola lotura bat egin dioten. Eta bere begirada galduta dago. Sinesgaitza da, baina meditatzen egongo balitz bezala. Tarteka. Batek belaunatik heltzen dio. Eta zinez dela mingarria begietarako. Hor egin behar duzue gutz tirada bat, denek. Ikusteko hor ikusi duzuenok. Bale. Markatu zer? Gutz da erraiak edo zera, sendotasun psikologikoa, ez? Egonkortasuna. Skillsetan. Ez baduzu, laukoak enbi. Lau enbi, Bai, hori da aneskilez edo jartzen duen. Zerona, Baina beti botatzen duzu seikoa protagonista zarenez, baina ere hori, 3. Bale, Jon Laffitek deskribatuko digu zer efektua izan duen bere baitan honek. Eta nola, oroigarri edo oroimen bat etorri zaion gogora edo zerbait mingarria. Eta txalotzen baldin badiote txatetik historiotxoa, beni bat emango zaio itzulian. Ados, hau gogorarazi dit nola ni Hanoitik beste destakamendu batean ningonean misio bat genukan gure komandantea esan zigun herriskan ez zegoela inor. Eta bakarrik misio rutinario bat zera, bakarrik patrulla moduko bat. Baina hor enboskotuak izan ginen, eta nire komandantea eta nire gatu ginen bakarrik bizirik. Eta hau gogorarazi nola atera zioten informazio guztia nire komandanteari. Berdin egin zioten eta azkenean tiro bat eman zioten. Eta ni oraindik ez dakit nola esan azkenen informazio guztia esan nien eta presematen du zidaten hilabete batzuk, baina azkenean nik ihes egin ari izan nun, baina berandu egi zen eta informazio horrekin beste kide batzuk hil zituzten. Eta orduan guzti etorri zer begira, burura, eta nire lehenengo impultsoa izan da korrika jun, metraieta eskuan eta ja granada bat prestatzen. Horregatik hasi zinen opio hartzen? Bai, hori da, bai. Oso bai, hori da. Azkenen evento traumatiko hori azteko opioa hartzen dut. Eta hori da nire adikzioaren iturria. Ongi, jauna, merezi du beni bat. Zure lehenengo benia Xabitz Walen, venga.
Maister, Zer? faiatu dezaket tirada zuzenean? Egin edo gauza bat. Ez bota eta listo. A ber, beni bat... Martak kamera hartzen du, eta batean flashazo bat ikusten da. Argazkiak ateratzen hasi da. Hori guztia dokumentatzen. Eta argi zuri hotz batek blaitu du gauaren utxunea. Vale. Flash! Ondo! Neoken Marta hartzetan lurra botatzea. Bai. Ongi dago. Bueno, noski, ikusi da, ez? Flash horrek egin duen txinparta edo flasha, bera, deigarri egin zaie. Vietmin soldadu erregularrei, alegia, eta begira da, ara jarri dute. Vale? Zer ditzen dut? Nik momentu hortan, Vietminekoak ikusten ari baldin badira, nire begira baldin badira, nik granada botako diet. Momentu hortan. Nork esan du nik? Zein da ni hori? Lafitek. A ber, kokatu behar dut, pixka bat hemen mapan. Bai, bota kartak igual ere, ez? Bai, hori da, kartak bota beharko ditu, eskerrik asko. Goz bat, etxea oso altu da? Ez pisu bakarrekoa. Orduan bako tezkonatzea? Bai, noski. Eta tximiniatik sartu oso ideia ona da. Vale. Banatu ditu kartak? Bai, ez? Bai. Martak egin du ekintza hori, bale? Flasharena. Bigarrena Jan Lafit. Jan Lafitek zer egiten du. Joan gaitezen ordenean. Granada botako diet. Granada, bale? Ikusten zu zure combat fitxan? Bai. Baduzula hor Pineapple jartzen duen hori, ez? Bai. Venga, bota... Bost, ongi, ematen du, bale? Eta egingo dugu, lehen egin dugun gauza bera, Edo hartzen dut, bai, salto egingo dute alde batera. Orduan itxaron, egin dezan salto. A ber, ondo da hemen. Vale. Agility. Hiru, batek hartzen du berea. Eta ikus dezagun bestea non dagoen. Ostia, ez dut ikusten. Osa, lau behar dute, ez da, ez aizteko. Bai, ez dut ikusten, bestea non dago. Igual bakarra sartu dut. Sartzen dut bestea, Bi, ez dut ikusten bestea. Fantasi. Combat trackerrean. Bai, trackerrean, bai. Emaiozu, beraien tokinaren azpian... Bi daude, bai. Bale, orain ikusi dut. Bi daude, Bale, eskerrik asko. Bale? Biek gutxe egin dute. Ikus dezagun zen bateko kaltea, bota haien gainean. Ez dakit area hori jarrita biei emango ote dien, baina bestela bota biei eta listo. Eraman behar duzu, Granadaren kaltea, edo combat trackerrean edo hor gainean bota, utzi erortzen hor da. Errestan eraman eta pum. Baina ez duzu bota gainean, baina, eraman dezake. Barkatu, nun gainean. Bota duzu, Vietmin... Combat trackerrean. Trackerrean, bai, barkatu. Berriz botako dut edo? Bota berriz, venga. Pineapple... Ongi. Bota duzu mina. Bai, hori mina bota gartzen. Ongi. Bat akabatu duzu bota bestearen gainean. Biak alabiak txikitu dituzu. Fras! Kontatu nola gertatu den. Nik ikusi dut, ja instintiboa da. Nik ikusi ditut, esan dut, ireki dut, kentu dut anilla,
pixkat itxenet, eta botaet justo, erori denean, ez da nahi, ez dugu denbora egon lurrean. Eta binekoek uste zuten denbora gehiago mazela, orduan. Ez zuten espero, eta ez da nahi dute biak. Bai, eta ongi gainera. Izan ere, oraindik ez duzu beisbola ezagutzen, baina jaurtitzaile ona izango zinen. Zalantza barik. Ongi. Aizue, hurrengoaren txanda, Emil ontarra hau zabrituta zegoen edo? Emil ez dago, Emil egin dago. Bale. Entzun dut. Bale, ongi. Bale. Txanda. Bai. Eta nire habilidadetako bat. Gauza askotako ez. Bale. Bueno. Honen arten, saiatu maiz etxean gora joten. Bale. Bueno, hasi dira ateratzen soldaduak leku guztietatik, ez? Adibidez batzuk, lehenengo goiztiarrenak. Bale? Venga, a ber, zen baja sartu ditut. 3, 4. 4, 2. Ui, hori justo horrean agertu zen. Bueno, etxeen atarietan jartzen ditut. Bai, atera da etxe horretatik justo. Bai, ari dira ateratzen. Vale. Chaval. Ez da dikenete zorrazki. Ja, tío. Bueno, teknikoki, Granadaren flashazoak esnatu ditu, Claro. Ez da nada, ez dakit, bot norkutsi bat. Bai, argazkien flasha ez du ezer zegin. Buah, pilo da, Batalli egia. Bueno, hauek dira batzuk, bat ere atean atera da, horrek esan nahi du barruan ere badaudela beste batzuk. Milizianoak edo regularrak. Hauek milizianoak, osea, ez dira herritarrak baina armekin, ez? Oraindik ez dakite zer gertatu den, ez? Estanda ikusi dute, atera dira ikustera. Pasako dut haien txanda, bale? Vale? Orain, pues, suspertu dira. Henry Baretz. Berriz. Orain pertsonaia. Bai. Bueno, jan dut hauziak enduko dugu. Itxaron, proposamen badaukat, maister. Gastatu ditzaket dotauziaren bi beniak zerbait superheroikoa egiteko. Bueno... Ez que imaginatu dut dotauzia irtetzen improvisatuko muleta batean eta mina aguantatzeko makina bat eusten eta arma automatikoarekin. Bai, imaginatzen dugu orduan dutauzia suspertu egin dela eta bere dagerre lagunduta hortxe doa bere pistola Remington 9 milimetrokoa eskuan, bestean makulua eta agertzen direla herrizka zeharkatzen duen herrian aurrera, ez? Hortxe doaz, tiki-taka, ez? Baina egin dako duzu, gazkendu bi beni horiek? Bale, ordo proposatzen dizut, dagerrek beharren igual laguntzen dau herriko gaztetxo batek, ume batek, edo ongi, ideia ona da. Oso ongi, hortxe doaz. Bueno, Henry Baretzek bota du, zer egin du Henrik, barkatu? Suposatzea, etxean gora joan nula. Bale, ongi, igo zara, osea, bota zazu igo, clean bean. Gorakada batekin... Bale, bueno, ez da gorakada, baina bai, lortu duzu igotzea, eta bai, sabaian zaude, ez daude lehioak, tximinia bai, tximiniatik ora ateratzen dakea eta, bueno, beroa da, baina zintzilik agazintezke handik, nahi izan ezkero urrengo txandan. Edo,
begiratu dezakezu hortik. Begiratu behar duzu? Barrua edo kanpo? Bai, barrura. Kanpoan ikusten duzu ja soldaduak suspertu direla eta hasi direla ateratzen. Bai, barruari behatuko. Bale, barruan zer ikusten duzu? Oso ongi jantzita dotore, ongi bizarra ongi eginda duen koronel bat, ez edo agintari bat. Eta ikusten duzu nola oharrak hartzen dituen eguneroko batean, joan etorri egiten duen bitartean, sufrikarioa pairatzen ari den gizasemearen ingurura, ez joan hartzen ditu apunteak, baditu soldadu batzuk laguntzaile, eta hortxe ari da bere ikerketa bat edo zerbait siniestroa iruditzen zaizu, ez? Irudian ikusten den bezala, hori ikusten duzu. Bera, pasatzen dugu txanda. Dagerre, bueno, txanda osoa emango zukeen, iristen, gutxienez, alkate edo, bueno, alkatearen etxea edo plazaraino, bale? Dut auziarekin, eta laguntzarekin, bai? Joaten zarete? Bai. Vale, pues eraman panpinek, ara. Bai, ni lehen goian jarri nahi, baina zer baiazu hori behan nengoela, Ez. Bale, egia da, zerratik uste nuen, egia da. Goian, eta ni orduan, ez, gaizki esan dut, dagerrek zer egiten du hor goian. Viet Minh Regional Force lau tipoari tiro ingo diot. Seguramente bere logelako mesanotxean dauka bere familiaren argazki bat, amonarena, baina horretan bertan etxaila da. Bale, botazazu tiroa zuzenean, eta gainera bota beharko duzu gehi bi, izan ere bizkarretik inguratzen satzaizkio. Gehi bi, ados. Mat, baina normal, ez dute rafaga botako. Bai, hori, fusilarekin, tata. Itxoin bat, laugarrena da, ez da bai? Zer laugarrena zen? Bai. Hola, bueno. Mira, pues, bota mina. Vale. Vale, badakizu. Narratu. Bizkarrez dago tipoaz, alkatearen etxera begira dagoenez, eta, bueno, ejekuzio bat izango balitz bezala, tiro egiten diote bizkarraren erdian eta erori egiten da aurreraka. Seguro beste guztien atentzioa lortuko nuke, ez da? Bai. Momentu horretan tiroa entzuten dutenean, denek bilatzen dute babesleku bat. Bale? Bautu hor, karretaren atzean nago erdi babestua, bai? Bai. Besteek esan bezala, lehen esan dut, igual ez horren esan, baina zuzentzen dut. Pasatut haientzan da, alegia, itxain dute bere ekintza, eta denek bilatu dute gordeleku bat. Bale. Ez dakit, non jarri, hemen, zuaitza atzean, eta hemen, bale, eta hemen barkatu. Bale, hori da, urrengo txanda, bilun pam! Hori da, gaiztakina. Eta entzun ditu bai, kanpoan dauden tiroak eta lerketak eta jakin du denbora gutxi falta zaiola bere esperimentua amaitzeko, bale? Orduan zer egin behar du, bale? Botako du arkane bat, eta horrekin egingo duena da iluntasuna gertatzea etxean eta etxearen inguruan, bale? Ateratzen baldin badu, atera behar du lau bat, botatzen du. Bale. Gastatzen ditu 2 puntu. Eta, ikusten duzue nola egiten dituen keinu eta soinu arraroen ondotik, modu lerkaitz batean, dena iluntzen da, bum! Ja, kanpoan ilun bat zegoen orain lambroa eta iluntasuna modu trinko batez
uztartu dira, fum. Eta ja, leihotik edo tximiniatik ikusi duzuna, desegin da. Ez duzu ikusten ezer. Sortu durako burbuia moduko bat. Ez, bai, iuntasuna. Lambroari lambro beltza, edo langar beltza. Eta, hori, egingo dut orain marra bat. Epe. Ez mugitzen uzten. Vale. Hemen, etxearen inguruan, imaginatu. Vale? Vale, bueno, etxearen inguruan egin du halako zera bat. Vale? Ikusten zuen etxearen inguruan barreiatu dela hodei beltz bat. Eta hor, norbaitek tiro egin nahi baldin badu egin beharko du kensei. Ez dut ditut, 2 puntu. Eta granada bat, tximinitik sartu nahi bat. Tximiniatik sartzea? Oso, Bai, así que sartzea. bai. Hori bai, baina ezakizu ze dagoen, oza, zirko dezune, Bueno, ulerketa ez. Dena. Osea, hil nahi dituzu denak? Ez, galdera. Karo, eski alkate hor dago, zene. Eta alkatea bizitzeo. Bueno, hori iristen bere ondora iritsi arte ez duzue jakingo. Oso galdera ona, Henry. Nik entzuna daukat, alkatei lerketek ez dietela eragiten, dira immuneak. Claro. Bueno, eta ni berak etxiezko iuntasun horrek segin gozun, ja ikusiko non. Bai, jarraitzen du. 3 txanda gutxienez. Gero ordaindu dezaket gehiago. Zuek ez dakizuena zenbat gastatzeko puntu dituen. Orain, gastatu ditu bi, eta esaten dizu zenbat, horrela, jakinaren gainean egoteko. Venga, hurrengo txanda. Norena da. Bulinek egin du berea. Jan dut hauzia. Esan dugu jan dut hauzia iritsi dela, ez? Hori Bai, dago, apurka horbiltzen bai, aski lan dauka, baina nahi baldin dauzu iritsi ahala tiro bat egin, kenbi egin beharko zenuke. Bale, ez dakit egin nahi dudan tiro bat, edo itxarro pixka bat gehiago gero granada bat botatzeko, igual itxarro pixka bat. Vale. Egingo dudana da, mugitu dezakete muñekoa? Bai, noski. Bota dezakezu, bera, jarri, erabiliko ditugu mugitzeko arauak. Vale. Hori asko da, bale? Bota ezazu 6ko bat, Bai, ez 4ko bat, erren zoazelako, bueno, berdin du, 2, bale. Bai. 6koa hori da normal zaudenean. Bale, 2. Vale. Mugitzakezu 2 lauki. Ostia, ez da zer. Vale. Bueno, baina mugimendu normalare, bai, ez? Bai, normala izan da dagoen lekuraino iristea. Vale. Bi eske gainera, pues, no sé. Bueno, gerorako, haizu eske erren zabiltza. Bai, segia da, hala da. Bat eta bi. Eta hala ere egin zenezake orain, ken lau, bota ezkero tiro bat. Ez dut egingo. Vale, urrengo zera norena da? Ez horretik ez dira kartak agertzen. Bai. Orain, bai. Bulin, berriz, bale? Ez du ikusten, aiztua. Ez barruan dagoelako. Claro, nire izan, osea, Txabolaren... bai, baina uste... Trakerrean ez. Osea... Vale, orain bai. Hore bai. Vale. Bulin pamen txanda da. Eta bulinek ere egiten du zera bat. Egiten du beste truko bat. Eta oraingoan ikusten duzuen nola eskuak txaloka hazten dituen. Bueno, ikusi ez entzun. Pas, hazten da. Modu oso arraro batean, ez? Pas. Eta ikusten duzuen nola uin batzuek inguratzen duten bera. Pas. Eta, botako dut, jakina.
Vale. Vale, botatzen dut. Vale, listo. Ken bat izan da, osea, berdin du iristen da, laurekin iristen da, beste 2 puntu gastatzen ditu. Vale? Hori da, egin duena. Urrengo txanda, Jalafit. Ni gogoratzen naiz nun dagoen alkatea. Bai, imaginatu salaren erdian. Areago, jarriko dizuet ikus dezazuen irudia zein den. Esto ni... vale. Txau. Vale, orain. Vale, gara, nik izango ditut orain bi... Sarin... Vale, orain leio pila dauzkagun. Vale. Bueno, imaginatu Iroriaren ondoan, Supazterrearen ondoan nola dagoen gurutze bat, hor? Jarriko dut irudi bat, itxaron. Jarriko dut. Bueno, hor, pentsatu, hor dagoela, pentagramaren erdian. Vale? Pentagramaren erdian, hor dago. Vale? Zure aurrikuspena hori da. Zure kalkuloaren arabera. Vale? Vale, eta txanda honetan egin dezakena korrika egin salto eta alkatearen gana iritsi. Bueno, salto egin dezakezu, ez duzu ezer ikusten, zuek ere ez zaituzte ikusten, salto egin dezakezu. Baina salto horretan, naiz eta aurreikusi duzu zenbat metro diren gutxi asko, saltoa polita da. Orduan, eskatuko nizuke tirada bat. Bota beharko duzu trebezia, osea, agility, ez? Agility, ok. Ados, eta... Vale. Entzuten da, pum! Salan. Norbaitek, jakina, bere burua sartu du, ikusten ari zarete, ikusten ari zarete. Bai. Gauz bat, ontsa kontutu naiz, etxea joten ez dela nire pertsona, beste bada. Nola? Zer egiten den. Zer, etxen gainen dauna, hoi, Bai. ezke joten. Beste bada. Bai, egia da. Egia bestea eraitzen. A ber, orduan zein sartu behar dut? Tokena? Bale, bueno, sartzen dut hori. Bestela ja agortzen ari zaigu denbora. Bale, hor dago, ikusten duzu? Jalafit, barruan? Bai. Bale, hor zaude. Bale, hori ja ekintza, nahi bauzu beste zerbait gehiago egin, ja izango litzateke kenbi. Eta benia erabili ezaket alkateari... Ez, horrez. Lehendabizi bota, eta ateratzen ez bada tirada, astatzen hasten zara horri iuntasunean, orduan bai benia erabil. Saiatuko naiz alkatea gauzak ezakitze daukan, ez? Ez, alkatea hor dago, lotuta, maingu... Claro, bai, deslotu gine. Bueno, lehenabizi ea beraz matzen zuen, bota notiz kensei. Kensei? Karo, iuntasun trinkoan... Galdera bat, wildcardse hostia esan? Wildcard, non dago hori? Hori da eraso basatia, gehi bi erasoan, gehi bi minan, baina gero kenbizu erasotzen zaituztenean. Eta bakarrik gorputzez gorputzekoan. Erantzun du? Zer ikusten. Laurekin? Ez, laurekin ez da gutxiago kensei. Ez duzu, beni bat, gastatu nahi baduzu? Eski eksplotatu behar du gutxinez kontatzen hasteko. Nola? Claro. Ez. Bale, txanda, Marta. Bai, a ber, Marta momentu honetan dago, txarne, atera behar dute mapa berriro. A ber,
zer ikusten dugun. Eski dut 18 milioi lehio zabalik, tio. Bai, Horren eski baten pintzatzen zingun. Bai, tio. Marta, urbila oso, bueno, no, oso. Bueno, jarri nahi duzun Bai, berdin da. Bai. Ez, ba, hona nator, eta tiro bat emango diote. 10.000 honi, tio. Amarrari. Bai, Vale, pues bota. bai. Tiro bat, badizu. Bota bere gainean, dado. Ona. Oso ona. Crack. Raiz batekin, ez da gizergatik ez duen gehitu. Botazu jandu tauziarekin, ez Martarekin. Vale. Eman behar diozu Martari berriz, eman diozu Martari. Barkatu. Eman diozu Martari. Vale. Vale. Esaten, ez duzu bota amarraren gainean, baina tira, balio du. Bota, Mapan ez du balio, ez, bai, mapan ere. Ba, ez du lortu. Bueno, berdin da. Bestelako matrakerra. Bai, mina bere gainean bota. Zenbagarrena da, 8? Amar. Ez ez dut ikusten. Dagoen kabroia. Konbatrakerean. Zoitzen ondoan. Zer? Ordenean daude. Marta eta gero dator Yves, gero dator Dutazia. Klik eman. Ondoan, bietmin kartaren ondoan eman, klik, eta guztietako dira. Kartaren ondoan. Kartaren ezkerran dago gehi bederatzi horrako zerbait. Bai, hor. Egin hor klikor eta desplegatzen da. Coño, vale, horren bai. Bade denak segido. Vale, horren bai. Horreko gauza, iten da horrela, osa, botatzen diozu gainera, hori niri. Bai, ikusi dut. Vale, seiken, ba ez duzu, bueno, seikoa bota behar duzu, bota aldu, seikoa aparte. Ez bota seiko bat, izan ere lehen estanda egin du. Osea, gorakada izan duzu, 16 atera duzu. Orduan bota seiko dado bat, hor gainean. Baina nora Ez, txatean. Joder, hostia, eske azortzi lehio daude. Vale, hiru. Vale, 8 eta 3, maika, vale, orduan bai. Akatu dut. Bai, akatzen duzu, vale. Vale, guai, oso onda. Marta dago! Vale. Oso ongi. Dagerrekin gu, pelikuletan ikusten den keino hori de Granadari hortzekin arandela kentzea eta begiratu gabe, atzetik botatzea eta hor marraztu dizut nora botatzen da. Vale. Directo, erdi horri xinatik. Vale. Ari zer denez, egingo dute bere... Egin behar dugu hori, lehen ikusi duguna. Badago aukera bat, bola hartu eta itzultzeko. Vale? Nola zen, vale. Markatu, nola zen. Vale, nola... Vale, egin ezaguna da nola babestuta dauden edo hor uzkurtuta, gutxienez, noren ondoan bota duzu, 6 edo 9 ondoan? Marraztu dizut. Bai, baina, orduan 6 ondoan. 9 langa edo esiak babesten du, bale? Orduan, bota 6 gainean mina, eta bestean ere. Bai. Zenbat? Hit? Bota bestearen gainean. Bueno, bota mina. Vale, hori 6 hil duzu. Eta bestearen gainean bota mina ere. Mina zuzenean ez, batari eman diozunez. Hala. Joder. Babestuta egoteagatik 4 puntu kentzen zizkion minari, baina
hogeita batekin ere txikitzen Baina, duzu. Ba, osea, ez zartatu dudala, ez? bai, Jarratzean da, zera patilla bat, ez? hori bai. Vale, eta bestea da 9. Vale, Eta, vale. Ongi, urrengo janduta auzia. Jan? Barkatu, Nutoizek tiro egingo dio aurrez aurrekoan 8. Bota. Ea zer lortzen dudan. Dutauzia, shooting, ez da? Bai? Bere gainera egin? Itxaronek, konbatrrak eraterako dut. Barka nire torpeza, Ez, aizu, hemen ikasteko gaude. Bai, 8. ezen, ez da? Orduan, hartzen dut shooting eta botatzen diot gainera. Eta kaka. Eta tiroak ez du bakarrik utxik egin. Ikusten duzu hankan bera odolustutzen ari zarela berraiz. Hemorragia hasi Bai. zaizu. Bai, nik uste dut, retrozesoarekin, atzerakadarekin, Eta- min hartu dudala, eta... Eta ikusten duzu nola hanka osasuntsu bakarrak utxe egiten dizun. Eta erori egiten ez. Eta erori egiten zara, bateko horregatik, ez horregatik. Eta eroritzen zara, orduan urrengo urratsa emango duzu zutitzen osorik. Venga, Hori da. 10 mindarrak. Ongi, itxaiten dute, beren, bueno, honek, lehenengoak tiro egingo dio Martari, bale? Tiro Bueno, egiten dio. saiatuko da. Eta ematen dio, bale? Ikusi behar dugu, AK-47 batek zauri politak egiten ditu. Eta bere bidaietan ez du ezagutu, egonda Egipton, egonda Amazonian, baina oraindik ez du ezagutu bertako baten gezia, eta orain geziek AK-47 dute izkiriatuta beren enborrean. Zaska! Zauri bat. Ikusi duzu oraindik ez dizula min egiten, baina erretzen dizu izterrak. Bai, sentitu dena golpe bat da. Eta praka zuriak, ez direnak hain zuriak, batean odol gorriz betetzen ari dira. Bale. Soldadu hau barrura sartu da. Eta ilun dagoenez, belaunikatu da. Bale? Belaunikatzeak esan nahi du, adi dagoela. Bale? Erasoren bat jasotzen badu edo zerbait. Bale? Urrengoak markazela. Ez dut ikusten. Markatu. Vale. Urrengo bat atera zaigu beste zera batetik, beste etxola batetik atera da. Vale. Eta hor geratu da. Vale. 3, 5. Zergatik ez dit seinalatzen uzten. Vale, 5 ere atera da. Beste denda etxe batetik. Ez da geratuko. 7. Zer? Zer? Zer dira, gehi geratzen? Bai, noski. Esan dut, batailoi erdia zera ostatu hartuta zegoela. Vale, hor. Eta hau zein da. Vale, hau. Vale, hau sartu da berriz etxean, zerraio. Vale? Ikusi du nola bere ondoan zegoena hil duten, eta atzean bere bizkarrean bota duten granadak, ere txikitu dituela bere kideak. Orduan sartu da, kikildu da. Vale? Eta listo, uste dut, hori dela 7.
Hau, behiratu behar dut hobeto, nola. Vale, Henry Baretz. Vale, nik dena ikusi dut. Neska odoletan daura, besteak lurreri dala, betretzen zonatik. Baina nola etxea sartuan, leheno hor parentzeuken beste soldadu eta hor, zenbara soldadu, bosgarren soldadu ezin deten ez ikusi, etxeen beste alden nola, parentzeuken gotxea. Pentsatu dut, irik salbu dela, eta orduan barrun dagoen nire lagunei, kidei lagundu beharko diotela. Eta orduan tximinitik enberra bizte naiz, eta pentsatzen, enagora ikusi dena jure dolako ez da. Ez, karo. Eta jartzen naiz, alkaten atzen, da lepon kutxillo jartzen dut. A ver, nola, jarri zara, sartu zara, non zaude? Eske ez dut ongi ulertu, barkatu. Teiatu nago. Teiatuan zaude, bale. Ez duzu ezer ikusten, salto egiten duzu, eta notiz ken sei. Ufara. Lehenago ikusi duen dagoen, ez da? Bueno, aurre ikusi duzu, baina gero hor barruan zaudela oztopo egiten duzu tresneekin, eta bar, osea, zure burua hor, bale? Probatu markoa. Notiz. Hori da. Bueno, oso tirada ona da, bale, kensei izanagatik ere, venga, ontzat ematen dugu. Bale, eta iristen zara alkatearen sorbaldara, eta ikusten duzu ia indarrak ies egin diola. Bale? Orduan, hasten zara askatzen, ez? Bale, hori da zure ekintza. Bale? Ez. Ez askatzen, Ez duzu askatzen, alkatea? Bale, iritsi zara hor, bale. Bale, barkatu. Jak edo jama diazun, askatzen, alaren lieko diot kutsilloa. Bale, ostia, mainu dago, odonez gainezka, ia pultsurik ez dauka. Bale. Argi dago Lafit Ho Chi Minen agente bat dela. Lafit ez, Henry. Henry. Eta pixka buruen adore algo soltu ez dauke, eta nire ekipo gukin oso denez ematen. Ez que neska hipokrita ba. Da, zei, ja, 3 pertsona elitura uste, eta 3etan, enun egin behar. Vale, bueno, vale. Lafit hor ondoan duzula bakarrik oiu eginez jakin dezakezu. Eta oiua hitz egiten baldin baduzu, jakinaraziko duzu non zauden. Diezu inguruan dituzu nahi. Zer egiten duzu? Dena egitea, eta alkatea, rehen ez dela hartu. Bueno, hor duzu ja, hil ez bada oraindik, ez dakigu zergatik den. Baina, osea, trapu bat hartzen duzu. Osea, erortzen da lurrera, zerraldo hor, plof. Hori ez da hona. Vale, hurrengo txandan. Hor txuringatu. Vale. Ara doaz. 10 kandarrak. Vale? Eta ikusirik asmatu duela eta jostailua inoiz erabili gabea zenak, ikusten du AK-47ak Errusiatik edo Txinatik hartutako arma honek beretan funtzionatzen duela ongi, eta Martari berriz tiro egiten dio. Baina gehi bi denez, zergatik da gehi bi? Jokerragatik, ematen dio justo. Jokerrak gehi bi ematen du. Bale? Eta beste zauri bat egiten dio Martari. Belaunak lurrean jartzen du. Egin dezakezuna da, beni bagastatu eta bota sendotasuna. Zauriak kentzeko. Egingo dut. Baina zure, bueno, orain, bai. Bigor esako za, bigor. Bigor. Bale. Kentzen duzu zauri bat, ez? Bai? Garaipen batengatik zauri bat. A ber,
kentzen dizugu, zauri. Vale. Vale, zinen bezala, eratzen zara. Vale. Vale, zauri bat, orduan, vale, pues zauri bat, venga. Vale, Forces, ba horre, itxoiten du, honek itxoiten du. Hau, zein da, Barkatu, hori da etxe barru zegoena, bai, etxe barruan zegoena, izango da, bai. Ez dugu ikusten. Hau zein da, atera zitezkeen errazago, bost. Vale, bosta ateratzen da, eta joan dut auzia ikusten du lurrean eserita. Ai, ez du izan inoiz alako aukerarik norbait txikitzeko, eta botatzen dio. Zulatu nahi dio. Bost eta ematen dio, gehi bi. Bale? Izan ere denek dute jokerra eskuan eta botatzen dio. Bale, ikusten dugu, narratu idazu mesedez, Dutazia jaunaren azkeneko, bai, gazta dezake benia, salbatzeko edo zauri bat kentzeko. Eta, ez zaude hilik oraindik, beste kolpe bat hartu beharko zenuke. Ez dauka denerik lehen gastatu ditu da. Bale. Orduan, bota beharko zenuke, zauri larrien tablan. Orduzu tables. Bale. Da injurius. Utsi daukat, Zer, hori librari eta agertuko zaizkizu hor characters, tables, Bale. Baina, utzik agertzen zait. Hori da ez duzulako librari ireki. Sartu librarin berriz. Bai, egin dut, baina utzik agertzen zait. Modules, sartu zara, modulesen. Ez dut ikusten. Bai, behan ezkerrean, modules, store, export. Bai, behan. Eta hor, ireki liburu bat, deluxe players guide edo, ireki biak. Ireki zen eduzu? Liburuari ematik, liburuari eman, eta ateratzen ezkizu. Bale. Eta ja izango duzu. Eta orain tables, ezta? Bai. Bale, eta orain imaginatzen dut injuri. Bai, hori da. Bueno, baina berez bota barko zenuke laugarren zauriarekin, ez da ala, eneko? Bai, orduan ez duzu bota beharrik oraindik. 3 zauri dituzu. Oraindik beste bat ardezak ez. Urrengoa, zazpigarrena, ez dakit ez da non dauden ere. Zazpi, hau ikasi behar dut hobe egiten. Zazpi, bost, 3, 8, zazpi igual ez da atera oraindik, ateratzen da orain. Beste zera batetik. Etxe batetik, listo. Eta ateratzen da bizkor, bere laguna dagoen lekura, eta jandut auziari tiro egiten dio berriz. Baina batekoa, utxe egin du. Bale, hau, goian dagoena, inguratzen da honeño, hori da egiten duen bakarra. Hau zein da, Bale, hori kikilduta dago hor barruan, jarraitzen du, dagerreren. Dagerren txanda, dagerreko nahi bertan ez du, bale, gauza bat, egin dezak, ez ditut diatuko. Hor geldituko naiz, eta ikusten, itxaroten geldituko naiz, bale? Eta ikusten badut, Jotximinoietakoan nire bizioan jartzen dela, saiatuko naiz txanda. Bale. Bueno, Lafit. Lafit hor dugu, txabola barruan. Alkatea besoetan. Ez dakizu... Ni ikusi, ni entzun dut alkate erori dela lurrera ez. Bai, zure besoetan dago hor lurrean zerraldo. Errekuperatu dezakezu, salbatu.
ni ez dakizkit gauza egiten, osea, Bueno, Unskill bota beharko nuke. Unskills, bota. A ver, Unskill. Bat, ez. Bale, ez duzu ezer lortzen. Eta ikusten duzu nola, sentitzen duzu azken atxa botatzen duela, bale? Eta hil egiten dela, bale? Beste gauza bat egin Bota. edo... Bueno, esan bartzen nuen Kenbirekin. lehenzi, baina kenbirekin. Baina kenbirekin izan barko litzateke bi ekintzak. Orduan, bai, egintzazu. Saiatuko naiz ikusten ea non dagoen gero, minus 30 da, saiatu naiz. Venga. Ikusten ea Vietminekoak... Vale, notiz, bota notiz. Ken 6, ken 8, venga. Ken zortzi posibilidad. Venga, bota. Bueno, asko lertzen Berala ja, 10 gutxi dira eta eten egingo da partida ea... Ba ez. Ez. Vale, saiatu zara. Baretz, Bueno, ni ja ez dakit nola, zer da, hor... Barruan? Ez da, non zaude, a ber, non zaude. Ni sartu naiz zatiken, Vale. duet, ja, Mhm. eta azkenan ja eman du ja, ezta? Bai, barruan zaude ilunpean. Nora, ez duzu iparra, ez dakiz, osea, belztasun trinko horrek ez dizu ez da iparra non dagoen ere kokatzen. Eta saltoa eman ontotik gutxiago. Arrastaka zabiltza, arrastaka. Zer egiten duzu? Bar, nik entzun dut, zer, alkatea, eta Bai, entzun duzu gorputz bat, baina hori zaila da esaten metro batera duzun, 2 metrora, 3 metrora. Joan zaitezke norabide horretan, bai, joan zaitezke norabide horretan. eta eltzeiot, Vale. ikusteko zenan. Vale, Bajuit. vale, ukitu duzuna da alkatea, eta bere ondoan ikusten duzu Jan Lafit zure laguna. Ikusi edo ukitzen duzu. Aizu, Jan, ni naiz. Eta horreik gara bajuitziten da pentsatze dugu plan bat hortik atatzeko. Eske ja ez dago bezala asko egiteko, edo, igual, hiltzen zeratzea, eske nik karisma gutxi auket, eta kaso asko egiten. Vale, hau Sabatz, esaten dute bezala Sabatz da, esan behar da zer den, akzioa gaurrerago, Martaren txanda. Martak aldatuko du estrategiaz guztiz, eta ikusita ez dela nahiko atiruka egitea, gehibi daukat karisman. Eta ikusi dutela herritarrek nola bi soldaduk hankabalgatu duen tipu bat tirokatzen duten, eta nik nola ikusi dudan alkatea nola torturatzen duten, oiuka hasten naiz esanez, hau egin diote zuen alkateari, atzaska Bota karisma. Eta karisma gehi lau. Izan ere antropologian gehi duzu, gehi karisma gehi lau, venga. Venga, karisma botatzen da, smarts, ez, parkatu. Ez karisma bertan bota dezakezu. Badu lauki karratu txiki bat. dago karisma? Karisma bertan ez du lauki bat. Bai. Persuasioari karisma egiten zen. Bale, persuasioari, bale, eskerrik asko. Bale. Esan dizut gehi lau. Errepikatuko dut. Ez, baina esan dizut gehi lau botatzea. Bale, eragina du. Bale? Ongi, ikusten duzu nola zalantza egiten duen momentu horretan. Eta gutxienez dia ez zaitu destatzen. Bale? Orduan, orain urrengo txanda, Buelin Panen txanda. Buelin Panek, zera, hartu du bere, ezin izan du hartu bere kuadernoa, hori ez dakizue baina esaten dizuet. Eta iluntasuna eratzen du beste 2 puntu gastatuta, mantenimendua ez dut bota beharrik, ja mantentzen da, beste puntu bat, eta iluntasunean joan eginda. Norbaitek, bagarrik, ez dago inguruan inor, barruan daude, bale? Barruan daude ikus zezaketenak, eta hau irten da, bale?
irten da eta joan da. Eta nekez egin ahal izango duzue pertseguzio bat. Izan ere, lekuan zaudeten moduan, ateratzen zaretenerako iluntasunean desagertu da. Itzal bezala, itzalen artean. Eta desegiten da apurka, hor dagoen odei trinkoa. Ikusi duzue hor, badagoela kuadernoa, bere eguneroko kuadernoa. Eta txinatarrez idatzita dagoela. Ikusi duzue ere alkatea iotz bat dela. Bere maingua, bere azkaza lurratuak eta zulatuak. Baina pakea, isiltasuna. Hori da dagoena. Zer egiten duzu da? Kuaderno hartu, azero. Kuadernoak izkiriaturik eta letra azkarrean zera esaten du. Oianean dago biziaren sekretua, badakit aurkitu behar dut, eta badakit aurkitu dezakedala. Tang Liren liburuak indar ezkutuaz hitz egiten zuen. Eta praktikan jarri nahi ditut liburu hartatik hartutako irakaspenak. Uste dut aurrerapenak egin ditu dela, baina, eta ikusten duzu hor azkenean bizkorrago hartutako letretan jartzen duela. Subjektuaren energia vitalak ez du, biziraupenak ez du, oztopatzen du behar dudan emaitza. Bizia zukutzeko behar dudana. Eta akaso hilik egongo balitz punto suspensiboak ez. Hori da hor dagoena egunerokoan. Tang Li liburuaren ohartarazpena gordetzen duzu zure baitan. Eta hemen jaun Andreok ikusten duzue nola egun sentiko oilarrak kantua jotzen ez baduen arren, langarra eta lanbroa irekitzen doala herrian. Eta ateratzen hasten direla biztanleak, eskerrak ematera bezala. Eta ateratzen dizkizuete haien jaki apur eta txiroak. Eta eskuak bilduta inguratzen zaizkizue. Joaten dira jando tauzia hartatzera, eta inguruan dauden soldaduek armak askatzen dituztela. Eskuak gora, zuen eskuetan dago estena, eta amaitzeko 2 minutu beratzen dira. Bestela ikusleok eskerrik asko parte hartzagatik. Venga, esan zazu esaldi bat agurtzeko. Jean Ditauziak ateratzen du denbora guztian paparrean mordetaseko puro bat, piztu egiten dut esaten du. Garaipena, berriro ere. Lafitte nahiko urdi dago eta saiatuko da bere kideak lehen ikusi zuten opioko saltzailea ikustea izkutuan eta berari opio pixka bat erostea. Behar du, beraztezun urrengo asteburu arte halko zula egon opiorik gabe, baino ikusi duen eszena hau ez da normala, eta opioa behar du berriz hau galtzeko bere memorian. Eta, eneko? Errek ustuta dauzka, bala guztiak gaztatuta, bere inguruak askioz, beteta, eta lurrera botatzen ditu garaipena lortu dela ikusita, atorra irekitzen du bularra atera, eta alors enfants de la Ona. Bueno, ikusle agurgarriok. Rolariaken partida asko egiten ditugu. Eta gonbidatzen zaituztegu parte hartzera. Han sartu Telegramen, bale? Eskerrik asko gaimera untxia parte hartzen uzteagatik eta gonbidatzagatik. Eskerrik asko. Eta gogoratu botatzea Twitch, 1.000. Hori da.
Oso ongi, agur. Aio.